Arratsaldeon de Prodidizketan eta hemen gera Gemenauntzako League of Legendseko bost versus bosteko txapelketako bigarren playoffean, berez atzon zen lehenengo playoffa, baina ezin izan zuen jolastu, ze talde batek Counter for Junglerseko zenbait kide oporretan ziren, logikoa den bezala jau da hasi eta gaude oporretan, eta beno, ezin izatu zuten parte hartu, eta bueno, beta hortaz, Eusko Gudari Zantarrak pasatuko da finalera, lehenengo taldea. Eta bigarren taldea finalera pasatuko dena, gaur ikusiko dugu zein izango den, bi talde ditugu aurrean, fedeatzaileak Pentaetilen aurka. Eta beno, 3 partidetara izango da, best of 3 izango da jolasa. Eta bueno, oraintxe komentarista bigarren bat oraintxe ez aurkitzen, beraz, pixkat itxoingo dugu.
Ze esan ditu antxe naizula berak komentatzea gustako litzaiokeela, beraz. Guztiz perfecto, bestela ni bakarren zen eta bueno, bitartez ikusiko zute pixkat gauzak aldatu egiten diela pantailan, bere Twitterra jarrikoet. Eta hortxe. Vale, Euskal Gaming izango da komentatuko etena, eta bueno, deituko jot. Opa, arratsaldeon. Bai, Entzute jazu ez? bai, zu niri? Bai, perfecto. Vale, Vale, ja zuzenean gaude, bai, Vale, bueno, arratsaldeon irko partidara, Federatzaile Pentaetik, eta, bueno, berez hasiera batean Federatzaileak daukate alako abantaila bat, txapelketan, liga eran aurretik bukatu zutelako, baina, bueno, best of hiruak badakigu nolakoak izaten dian, eta bakizutu ezintziala konfiatu, eta partida txarra egiten baduzu horre iristentzia azken partidara guztia jokatzen, eta askotan nerbiako izaten dira eta horirik kontrolatzen jakin berri izaten da. bai, ez. Federatzaileak egia esan, ligaska playoffaren aurrekoan, dan hartu zuten, esan ezagun ez. Eta Pentaetil zen, zuen hain ondo egin, federatzailea bezena, baina, bueno, aukera baditu. Bai. Eta, bueno, jungo honegeiz jada gonbidatzen, bi kapitainak. Eta, bueno, hasieran ikusiko ditugu ezkerraldean federatzaileak eta eskuinean Pentaetil, gero bigarren partidan aldatu ingo dira posizioz, eta azkenengo partida baldin badago, berriz lehenengo posizioa izango da, hau da ezkerrean federatzaileak eta eskuinean Pentaetil. Eta, bueno, gonbidatu ditut, Aranari ematen diot bera gonbidatzen juteko permisoa, eta ketchup sartzen den. Bale, esaten diate zure volumena igotzeko. Bale. Agian nik igo dezaket edo? Ez nik igo behar dizut. Bale. Nonbait. Ez dakit nik nahiko aitu entzute zaitut. Baina ez dakit. Kaskoak egin hartu egin Bai, hori da. Eta, bueno. Ni spektabletan pasatzen naiz. Eta, bueno, sartzen nahi dira. Aber horrela hobeto dagoen. Bueno, volumena naizeten da zora hemen bat, zuzeneko bakoitzerako aldabertzen jardun berri zeten naiz, eta jolaz bakoitzerako aldatzen, eta ja... Ez dakit, ja, zoratu egiten da bat. Eta... Ikusiko da bar piketa banana nola juten den. Bai, ikusiko dugu, bai. Pentsatzen dut bat izango ala ez real miderako, bakizu nola dagoen ez maitakin jarrita, eta... Ez dakit mapatxe rabiosok egia esan probatu duen, baina probatu badu ban oso potente izango da. Bai, eta, bueno, ikusiko dugu pantaitan duzu edea da, klientia zoratu intzait. Txiki-txikia ikusten da, bale, orain bai. Txiki-txikia ikusten zan eta, ez dakit. Zuzeneko arazo. Bai. Ez, eta egin dut berriz jarri beste pantaila, berriz itzuli naiz eta berriz ondo, zegoen beraz. OBS-a beha zoratu da pixkat eta... Eta, bueno, lehenengoa, Kalista. Kalista, Sibana pentsatu gabe. Kalista esan pike LC zane bai, tanak talde guztia jutea beren bila. Bai, pixka nazkarria da, ez? Kiteatzen azten zaizunean, eta beregana iristeko askotan arazoak izaten duzu. Erreal. Logiko, zela. Bai. Gragaz. Tanke meta hau oso indartsu dago Gragaz. Junglatzeko ez du arazo handik izaten, eta kontra junglaeko ere. Fiz hori
bai AP badakigu, baina bueno, orain azken aldian AD moduan nahi da ibiltzen bai, batipat goian, topean, eta bai, segurazki ez da izan miderako ban bat, baizik eta jungla edo toperako baneola ade eta Rize banatzeko. Eta arrizte. bere kartzelakin ikusi izan ze. Bai, sudatuta gaude bere komboakin. Bai, bai. Danak. Eta bueno, Fire Swordmanek egingo du lehenengo pika. A ber, ze aukeratzen duten. Lehengo pika beti izatena komplikatua. Bai. Ze badakizute zeurani pikorrei egingo izutela Bai, konderra, beraz. Momentuz Warwick. ematu baietz. Bai, Warwick junglara. Ba, Josifek dudarik ez dauka, alizina hartu du. Bai. Bakigu Warwick ikosta egiten zaiola aziran, earlean impactu eukitzen partidan, ultia lortu arte aldiz lizinek azirati dauka, impactua. Bai, batez ere rankeoen arlo hortatik ez. Adibidez, Warwickek sei garren nivele arte ezin du asko egin, eta lesinek du mobilidadeekin 3 nivelekin ja historia impactu egin dezake. Eta bueno, gorako jungo da Ekarim, Pik potente bat. bai. Batez ere AD karri eta APA deusestatzeko. Kolpe batez. Eta Bardo, Ez dugu orain arte ikusi ez? txapelketa hontan, ez egolako, ez? Ez zegoen. Beraz, lehenengo izango da. Bai, pentsatzet asko entrenatuko zula txapeldunakin, ze ez da, erreza, bere ultia oso erabilgarri izan daiteke, baina justu ulti horrekin kriston putada egin dizaiokezu zure taldeari ere. Bai. Baina bueno, Egin du. bai, azkenean Braum aukeratu du, segurura junda. Eta Caitlyn, betikoa ez, rango handiakin, ia azpiko kalea hori seguratzen duen, eta farm aldetik gogorra egongo da. Eta, bueno, Sibir aukeratu dute. Sibirren ultiakin eta ekarinekin engage nahiko ona lortu lehizke. Zematen duen abiadura hori eta ekarimek daukan abiadura ez horrekin, kriston engage lortu lehizke. Eta Hanaren pasibakin baita. Bai. Bai. Vladimir erdira, bueno, oraindik ez da ikusi, pentatilek ez du erakutsi zein izango den bere mida. Ez. Zehazki counter pikeatzen nahiko da, pentsatzen. Txenez. Baina, Vladimir baten aurka gutxi daude horrela. Arraro egiten zaietena, ketxupek aukeratzea Vladimir. Ze Vladimir azken aldian midera ematen ari da, ez, top jungo da Vladimirrekin. Bai. Eta Leblancekin midera, Leblanc, betiko ez. bai, Ton minakin, karrito itera. bai. Egin zioten nerf hori segundu, denbora pixka sartu zioten bere mugikortasunai, baina, bueno. Bai, eta, baina ez dago alde handirik, horla milisegunda besteik ez dira. Bai, alare zeitzen du mugikortasun handigiakin Leblancek. Eta, bueno, Victor aukeratu du, hor trole batzuk egon dia atarik eta aukeratzen. Eta Azir. Eta bai, ematen du Azir izango dela. Bai, Azir. Eta, bueno, horrela geratzen da fedeatzaileak taldea, topean geratuko da Ketchup Vladimirrekin, junglan Fire Swordman Warwickekin, midean Mapache Rabioso Leblancekin, ADC bezala KGM7 Caitlynekin, eta Zirgus support moduan Braumekin. Aldiz pentatien taldean, topean izango dugu Cedro Ekarinekin, junglan Josif Lizinekin, izango ditu gero Arana Laro eta Masei ADC moduan, eta Tony RK Janarekin support moduan. Eta, bueno, oen betiko 3 minutuak ezin dienak endu. Hau,
Arazoa zan, aitortu beharra daukagu, nahi izan dugu finala egin Euskalen konterrean, baina bueno, Eusko Udari Santarrekoak ostegunean zan pentsatua finala egitea, ostegun goizean, baina bueno, logikoan bezala ostegun goizean zenbait jendeak lana zaukan, zenbait jendek, Bai. eta ezin izan dugun, beraz, finala ingo dugu beti bezala, baina, bueno, ea zerbait berezia edo montatzen dugun egun horretarako baita ere, naiz eta etxetik izan. Eta, bueno, arazo handitako bat hau zan, ez? 3 minutuko delay hau, eta, karo, arazoa zan, talde batek irabazten mazun finala, ba, pentsatzeta ospatu egingo zutela, eta nol, pantailan ikusten izan jendea, pantailan ikusten bertan zegoen ikusten jendeak, ba hori, 3 minutu behan du gozan, eta posibile zela, ba, oain di partida bukatu egotea, desiditu gabe ere bai, akaso, eta bueno, itzein genuen Euskalen konterkoakin, eta esan zuten, baitz hori beraiek ere beste txapelketarako hori aguantatu behar zutela, Riotek ez duela usten 3 minutuko aukentzen. Egia esan ez dut ulertzen, erabatetik ulertzen dut zenbait partidatan, 3 minutuko delay agotea, adibidez zeatan, rankedetan edo hauetan, baina partida zeuk sortutako lagunarteko partidetan, Ez, baina, egitan nik uste dutela, hainbeste seguridade ematen dizu kirol bezala 3 minuto horiek eukitzea, azken finean merezi dula, ez? Ez egotatik ez dakit zeinekin Skypean partida ikusten idan bitartean, ez dakiz eta beha esan batzutan gehiagizkoa iruditzen zain die, bai, baina 3 minuto horiek eske kriston aldaketa egite dute seguridade bai, aldera, eta ezikutzean ba ez dute keia moitu bat, ez? bai, eta bueno, gurire txapelketarako alde batetik ondo tortzen zaigu, ze, bueno, espero dugu inorrez ikusten egotea, behaietako taldetako, baina, bueno, egongo balitz, trampa egiten, ba, bueno, 3 minutuko delayakin ba ez duen beste aprobetxatzen zea ikustea. Ba, arraro izait, azkenengo pika, segia esan, aukera hori zeukazun LeBlanc hori kontra egiteko eta Victor ikustean ba, ondo iruditu zaitez, ze azkenan pixkat tanki egitean kontra egin kesa jokezu. Baina azirrekin aukera gutxienak izaten dira E-aren konboa erabiltzezunean, LeBlancen gainean botatzen hori zeizunean, ez? Bai. Igual azkenengo nerfak pixkat lagunduko dio, baina milisegundo batzu dira, bi kontutxu bilo beharko du hor. Eta azkar. Bueno, momentuz pantalla beltza ikusten nahi zinete, momentu baten, baina, bueno, hain pantalla kargakoa ikusten nahi zate. Eta, bueno, jogaz skin festa, ez? Bai? Bai, Kaylin, Vladimir, LeBlanc, Azir. Eta, beno, ikusiko dugu. Bakigu lizin luzera junda ez dela erabakigarria. Ez, baina, bueno, asko behar da, ez? Seka adibidez. Bai. Egin dezake nada aziratik snowbola egin. Eta lortzen badu bere karria edo snowbolean sartzea, orduan ja bai abantaia desente lortzen dutela. Bai. Eta bueno, ikuste ditugu bi taldeak ateratzen. Bueno, Euskal Gamin nik esate dizut ni D botoia josakatuta automatikoki ematen dut. Eramaten du jolasak automatikoki akzio gehiagoan dagoen momentura. Bai. Ez dakida nada kamera berdin funtzionatzen duen, osea, ni ikusten inazena zu... Bai, hori bai. Biok akzio berdina ikusiko dugu. Eta bueno, ikusten dugu pixkanaka, kontuz... Bai. Segatzen nahi diela. Bueno. Zone hauta, ondo. Buelta bero janera. Eta ikusten dugu Josif eta Baitare janare itzuliko diela bazera. Bai. Bizitza pixkat errekuperatzera. Ez dute bentaja brik eman nahi. Eta, bueno, ekaren ja gorriak kubritzera gala ikusten dugu minimapan.
Eta Warwick hasiko da golemetatik, eta Lizin berriz, sakela, bai, apoakin hasiko da. Bai, apoakin. Eta, bueno, objektu aldetik betikoak ez dago Bai, gauza handirik. agian janak batzuk nahiago dute urdina eramatea, bakizu objektu urdina. Bai, ralentizatzen duena. Baina janakin eta duen mobilidadekin eta ina zibirrekin igual nahiago dezu guztiz harrapatzea etxaila, ez? Bai. Mobilidade pistonakin. Bai, eta ahaztu zai beti bezala. Ohitura falta, hainbeste demora egon gea zein gabe. Partiak emitutu gabe ahaztu zait. Ordenatzea pertsonaiak. Bai. Egin dute lehen bufua, junglerrek. Eta lehenengo fedeatzeak igo dira bigarren nivelera. Bai. Ez dituzte abantaik lortuko dutenik, ze... Ez oso puxatuta daukate linea. Oso puxatuta daukate, bai. Eta, bueno, momentuz akzio asko handi gabe, poliki farmeatzen. Eta Lizin ikusten dugu goraldera doala, baina Bai. Ward horrekin Vladimirek ikusiko zuen. Eta bai, atzera itzultzen ari da. Warwick eta ikusi dira, baina ez dute zerren jakin nahi elkarren gandik. Ez hori ingoz. Ez. Agian Lizinek gehiago, ze min gehiago du hasiera, baina... Borrokatzen nahi dira karramarroa nork eraman. Lizinek eraman du. Bai. Bizio estra hori. Hor, Bai. Eakin galdu indu kontaktua hor Mapache Rabiosok eta Eta kontuz... Harekin ez dio eman, beraz. Eta, bueno, pasiba saltatu dio Leblanki. Bai. Beraz, urrungo borrokan kontuz, Mapache Rabiosa saltatu da. Eta flasha gastatu diote, eta bizirik atera da azkenean. Leblanc, baina asko galduta ze pasibak saltatu dio, beraz, denbora tardatuko du pasiba itzuli arte. Eta farme aldetik, Ketlinek lan gutxi aukiko du, baina zibir min kantitate bat heltzen danean, ja bakarrik farmeatuko du. Bestela ikusten dugu farma aldetik nahiko antzeko dikustela, kaso azirrek abantaia pixkat ateratzen dio, Leblanki. Baina, bueno, orain azir itzultzen ari da bazera, erosketa egiteko, beraz, zeurenek Leblankek oraintxe berdinduko dio, denbora honetan. Leblankekin zein izaten da, atake basikoakin farmeatzea gehien bat, mina badaukazu, mobilidad badaukazu, hori da... Bai. Disabainen teetako bat. Bai, oso AP-ko pertsonaia da, ez? AD-ko autoatake aldetik ez dauka. Eta, bueno, flasha gastatuta dauka Leblanc horre, beraz kontaz ibili beharko du. Naiz eta mugikortasuna handia izan. Lizinek edo zen momentutan agertu daiteke. Bada Lizin dragoi aldera, edo bot. Ez dago guardik, beraz. Ez, eta...
oso atzean daude bere Akaz, launak. akaso usten ari dira puxeatzeko? Bai, Bai. Caitlynek earekin agian alde egin dezake ez. Eta Lizinek harrapatu du. Baina, bueno. Dana jandu. Bai, dana jandu. Eta... Flash bikoitza, irukoitza esan. Bai, eta ekari hemen dator. Ultiare botakin. Eta ez, Brown ez dute hain errezakatuko? Ez. Eta hortxe dator ketxupe bai. Behan du, agian, baina... Bai. Ondo zetorren, ultia hor ondo botatzen baizu. Eta ondo bai. Eta aprobetxatu zakete dragoia egiteko fedeatzaileek, bai. Eta hortartxe, doaz, azidia dragoia egiten. Esmaita baduka gainera. Asko kostatu zaien ere ustez Brown horiak atzen, zeak ere fokusa indio Browni, teleporta eta ekanimek, eta ez akatzean ere ustez horre onda koska. Ez du besterik auki ez lezinek egia zen face check egitea zindoan, bere buxera, beraz. Bai. Ezin duzu Brown bat eta zorla pasatu, esan. Eta bueno, lehenengo trabaia federatzailtzat. Bai. Eta, bueno, Warwick oraindik 5. Nibelean dago. Eta 6. nivelea iristen denean ere ustez orduan hasiko direla gank nahiko efektiboak. Nik ez dakit nora gankeatuko nuken. Esan Hekarimek 6 baduka, aldingo izuta zirrek, ultiakin Bai. erala ez bada burst horrela agian midean Leblankekin, ez? Bai. Botean, ultia... Bai, zibirrek ulti bota eta biek ospa egiten dute. Bai. Edo bestela... Janare. Ulti bota eta janaren estunakin, Bai. Beraz. Zain ikusiko dugu. Bai. Kontuz lezik, Bai. Hiltzea zegoen. Bai, Warwick ere hori dauka ona ez, Keystone zea daukala, sustaina dauka junglan. Eta, bueno, PB'n ari dira probatzen zea berria, HUD berria, goa daukat HUD berria ateratzeko. Askoz argiagoa da, garbiagoa, eta, bueno, pentsatzen dut urrengo partidet... Zue lagunen ultian cooldowna jartzen zu. Bai, denborakin, ez bakarrik daukan edo ez. Hori da. Hori niri beti gustatu izan zait. Inoiz ez dakizu noiz daukan ultia edo noiz daukan bai baino. Bai, alako zea batzuk egon ziren ez, plugin batzuk, hori eta beste zenbait informazio gehitzen zituztena, gero zein zituzten, Riotek debekatzen zituen. Agian nik plugin bakarrak horrela ikusituena dira, timerrak, junglan timerrak. Bai, eta horiek batzuk ere debekatu zitu, eta bueno. Guztiz debekatuta daude. Lezin ikusi dute, bai. Nola, baina ez dago guardik egia zen. Akaso ikusi baina gehiago egin dutena da somatu zetorrela, ze jana oso aurrera botatzen hasi da. Bai. Eta ultia. Eta, bueno, Lizinak atuta dago. Guztiz desagertuta, ez? Bai, eta gainera... Boteko ultiakin gainera gustori laguntzen duna. Eta mapatxe rabiozoari utzi diote eriotza. Oso ondo egin dute hor, bakiu Leblanc fedeatu batek zer egin dezake. Naiz eta farmean atzetik doan, jakil badarama Leblanc horrek. Bluarekin baita farmeatzeko asko zehobeto. Bai. Cooldown aldetik. Eta, behiratu. Eta, pixkat... Horri, akaso zer egin da,
gehiegi atrebitu da. Gusta egin zaitze, azkeneako utzi du ultia, ez? Lehenengo indio bursta soldaduekin eta ero. Gehien bat ez da hori, gehien bat botatzen zu ultia eta ero ja. Baina onda ze ultia botatzean, basekien LeBlancek flasha zeukala gainetik saltatzeko. Eta ez dio utzi, ez dio erakutzi bidea hor LeBlancai. Bai, Bueno, oso ondo indu Pablo Jeusek. Eta, bueno, eriotz bat gainera orantxe, eta gaina bi bufoak ere, azierrek hartuko ditu orain. bueltan. Eta, Topean, bai, eta bai, hilda dago. bai, ez dakit, prendera dauka, osea, bai, hilda dago. Nere ustez, gelditu ere egin da hor pixkat, jabazekien iez egitea zaila zaukala beraz. Eta bat eta bi, naiz eta lehenengo eriotza. Lehenengo eriotza bai federatzaileak eman duten, pixkanaka buelta ematen nahi zaio pentati. Lortu du Lizinek, nahiz eta zigarren nivelaino itxoin, lortu du bere gank eta kile egitea. Hori bai, aipatu beharra dago, Kailinek daraman farma, ziberren aurrean, izugarria dela, Bai. Iaia hogeta mabost gora. Diruan, bari, daramaten tartea ere horretik da. Ez daramatea hainbeste tartekorik Kaitlinek kill baten antzera farmeatu dulako. Eta horrek asko lagunduko dio. Eta Kailinek laiztarri izango du 1900 urre dauka orantxe momentuan. Eta laiztarri izango du, itzultzean zeuruanik zehar erosiko du, film finitua. Zebazki bai. Hain farmaldetik hain sobratua juteak, konfiantza hori ematen izu ez. Azkenean, kritikoak jolasteak bai mid-gamean teamfight taldea juteako, Bai, kritikoak jauzi daiteke eta... bai, eta erabaki. Hori da. Eta farmaldetik oso ondo da, ez? Hau da, ziberretz aparte, konparazio horretaz aparte, 121 grip ematea 14. minutuan, ez dago bat ere gezki. Ordu errestasuna. Eta kontuz Lizinamen dator, Berriz ekuak Brownen konektatu du. bai, Brownen ultia, eta... Bueno, ematen du... Brown horre, Agian, ez da. Kontu soin ultiakin, norbaiteke tankeatu. bai, baina janak ondo... Eta janak ultia bota du, Brown hori albotik entzeko. Eta beno, dragoia atera da, Lizin markatzen ari da dragoia. Bai, ez dakit utziko duten Ez, Caitlyn puxeatzen gehiago edo dragoiera jungo dian... Ze jakinda, guardik ez daukatela tribus hortan, agian tower dibe errez bat, ez? Ondo etorriko litzateke. bai, baina ez dragoia ez dute ingo, edo, Ikusi dute Warwick goian dagoela? bai, Agian bai. hasingo dira. Apatxe rabiosor guardiatzea. Ez, Karramarroa egin dute. bai, baina bueno, ja Warwick bertan da, beraz, Kontu ziruina aurkasa de. bai. O, Lizin hori hilda dago, bai. Ez dakit karramarroak inziati zeiutu dioten eta ignoratu duten. Bai, oso rara izan da, ze egia esan irun aurka LeBlancek ezokan ez Zerreiteko eta Eta Warwick goian ikusi dute, urrun zegoen, bai. ikusi dutenean. Eta ignoratu dute eta, bueno, LeBlancek ez du barkatu. Eta, bueno, LeBlancek pasekien, behataz pasatu ingo zutela. Eta, bueno, bueno, Beste kill bat LeBlancek. bai, Ja, objetuak ja... Moreno... bai, Gita ja... Kontuz. bai, indartzu egiten nahi da. Eta baita ere penetrazioko botak. Jana baten aurka. Eta, bueno, ikusten dugu, bai, esan dugun bezala film infinitua erosi du Kaitlinek.
Botai gabe dabil, Bai, baina, bueno, Brownekin ondo disengage horrela ondo ingo dio, Brownekin, baina ez da gizabil suporta hor, bai, bera bakarrik. Eta ez dakit zeatik ez dioten jarraitzen. ez dakit plaza daukan edo. Eta, bueno, dragoia Warwickentzat. Ez dakit hor parean zeatik ez dan jarri Azir. Saiatu da, baina ez dakit, Bai, akaso berandugi. bai, opareta zehon edo fizikotoki ez da heldu, ikusi daiteken ez. Ba, launa, eta Vladimir Hilda dago. Eta Ikusi izan da hor, ze Brownen aurka juteko aukera zeukaten, eta lezin ikusi du dragoi jaiten nahi zirela, eta Bai. sartu da itxutxuan, ez? Arraro irutu zaiten, Sibir Brownia izitzen joan erasotzen, Brown sartu da urdineko tokira, eman bertzun flashatu bertzula paretan, zea, eta Sibirrek utzi egin dio, pentsatuz ies egin behar zuela flashatuta, eta ez, Bai. uste ez zaukala flashik. Ez nago, bai, ez zaukan flashik ez. Eta niko engainatu du, eta hor uste horregatik erten dala bizik. Ba, ez dakit non gastatu du flasha ere, ze bot aldean izan balitz, jakin beharko luke, Sibirrek flasha ez daukala. Ba, Kontu zoin Caitlyn, baina dorrea dauka, bai, eta eta ondo slow hori ondo jodio junglerrari, beraz engage gutxi. Lezin gabe. eta momentuz partidan nahiko parekatua. Egia da bi dragoi eman ditula fedeatzaileak, baina bestela, kontuz Warwickekin, Bai, eta hau, buf. horre Hekarimen orkakila lortu dute, positibo ondo hendik, baina Ei. Eta dorre hau bota dengo dute. lurrea da. Ikusi ezagunez, kriston kritikoa jandu horre Sibirrek, laureunekoa edo 300 piku, Bai, filo infinitoak iteuna, ez? bai. Eta, bueno, Caitlyn beste 2000 urre dauzka. Bai. Eta, bueno, lezina garrapatu dute. Hekari metorria teleportakin, Bai. eta... Eta, bueno, Eta, bueno, jana hartza lortu dute, baina ez dakit merezi janakia, ez dakit... Zero bi, bueno, oraindik diru emateko bai. Diru pixkat emateko. bai. Baina, pentaetiek bi dorre galdu dituzte, bai botekoa eta bai topekoa. Bai. Eta, bueno, zeuruenik jungo da egiteaz, Caitlyn jungo da estatika egitera, pentsatzet. Gutxienez botak erosin ditu. Bai, eta ferborra erosita estatika pentsatzet izango dela, ez? Ba, zeroski bai. Kritiko aldera ida egiten, berez. Orduan pasiba eta estatikakin kargatuta, bueno, kristonak emango ditu. Bai. Pablejus bluakin, Bai, eta kontuz. Neko gastu du. Estioeakin eman. Polita hori. Bai, Lezin ez da heldu, bueno, heldu da, baina ez Ba. da heldu hartu ez. Eta gero igniteak, azira alkatu indu. eta bueno, kontuz lizin ere,
Bai, izie lurrea da. Bai, Dianak ultia bota du, baina, bueno, ez da nahikoa izan. Ez du inor kanporatu rangotik berez. Orduan, Eta LeBlanc bost eta bidijoa jara, bai, LeBlanc oin da, bari, kriston monstruo bat, ez? bai, Bueno, hendik ez da june erostea, baina erostera juten danean eta eko horrekin etortzen danean bai, bildurra emateko. bai, impactu oso handia izango du, eta, bueno, Jana ere hilda dago, Hori ez nekien, Brownek W-a bota, edo W edo E-a da. Lagun baten kopiari. aldera jutea kopia bota, si esa jokenik. Eta zibir, Bai, behan puxeatzen. Agian ez da behar duen min guztia, baina bai puxeatzeko kriston errestasuna dauka, ez? Bai. Eta, bueno, ies egitea lortutu. Bai. Warwick hori izaio lizinei Bai. bere zean egiten, baina orain garesti atera zaio. Ez bat akau barrona. Segi izaten da, ze flasheatzen zunean beste norbaita klikatzen izan, eta nola atakatzeko eta mugitzeko klik berdina dan. Bai, hor, lehen ondo atera zaio be lizineen junglan sartzea, baina oraingoan ezain ondo bi dira federatzailikoak, eta bueno, dragoia utzi diote. Brown dago hor, Caitlyn ere bai, baina bueno, hor zai daukate. Ez dauka hitzeko aukerarik ez, Ez. politia hor, eta salbatzeko. Eta Poliniekin kritikoa itezunean, esken finean mina kentzen izea, ez? Nahiz eta atake basikoa gogorra hoin, eta orduan ultiak, jotzen, ez du gehiagizko minik egiten. Eta, bueno, ikusten dugu partida berriro berdintzen nahi dela. Momentu baten egon da federatzailak desente aurretik, 10 eta 6 edo ustete egon direla aurretik, baina berriz 10 eta 9. Eta batipat harrigarria Caitlinen farma, Iaia eun ez, baina kriston abantaia ateratzen dio Zibirri. Bai. Eta, bueno, hor Brown justu itzultzen aritzen. Ward hori ez du ondo jarri. Bai. Eta torrea jarri du erdian azirrek eta alesin laguntzakin hor behan gelitu aldian. Faiatu egin du, baina, Bai. bueno. Pasibak agian, buelta egin da, baina Hori akatzea nahi dute, lehen bai lehen. Ez dut nahi zea. Jekari bota da besta dekarrian bila, Bai. baina ez dunakin eta Brownakin. Eta kontuz lizinekin, oendik hilen behar duta. Eta bai. Bai. Junda, Vladimir akatzea junda, baina Vladimir daukan sustaina izugarria izaten da. Batipak kripak alboan topatu ditu, beraz, hor bizitza lepo irabazi du. Pie bat berez, ja nahiko ape dauka, eta zai izango da, faitetik kanporatzea, horrela, daukan susteinakin, takuakin, bizitza guztiakin. Bai. Eta bueno, Karim gora aldera doa. Pixka garbitzera. Eta 12. Federatzaia 1500 urregoetik. Baina oso berdin duta ikusten partida. Eta teamfight bat nahikoa da erabakitzeko, baroia egiteko aukera emateko. Ez dakit horrein ikusi duguna teamfight izan den, edo deitu... Bai, alako... Deitu alden, edo... Baina, bueno, egon da horre kilak egiteko aukera, bitalden
bi taldeen partetik. Nahiko kaotikoa izan da, ez? Hori da. Nire ustez, borroka. Brown eta Caitlyn berandu ez dira heldu, baina bai pixkat segundu batzuk hor lehenagoteak. Eta, bueno, Kailinek erosi du zetro vampirikoa, arraroa lehenagotik beste objektuaz bukatzea, baina, bueno, akaso sustain pixkat hori nahi zuen lortu. Zea bukatu aurretik, Bai. estatika. Caitlynekin ez duzu sustainik behar, ze daukasun rangoakin, egia esan, ez zaituzte ikutzen, berez. Orduan, orain jungo da pixkat mid-game estilo teamfight eta dako eta horrela lagun gingo dio, baina, ea. Uf. Kontuz fedeatzaileak, ze? Kontuz fedatzaileak, ze azirrek daukan... Bai, minakin. Eta alkantzia bat ipat, ez? Oso urrutitik. Bai. Ostras, Eta, baroia itera jun daitezke, eta bai, zeuren igortara daz. Azirren nibe ilkete. gutxia daude, hola, Hekarim da bakarra eta Azir baita, bestela, ni amabira, ez dago barona egiteko. Eta, bueno, janak ikusi du ultia bota dula sendatzeko. Bai, Eta, buelta ematen dio partidari, Honek, teamfight hau oso ondo egin dute pentatiekoek. oso dute, oso ondo posizionauta AD eta APA, beti atzea, Eta gero, ies egiten hasi dienean fedeatzaileak, poniakin eta zirrekin urrutitik mine eginez, pixkanaka banaka akatu dituzte. bai, Eta baroia badaukate komposizio bat esan ezin dezula alde egin, Zibirren ultia, eta Janaren, gero poniakin, oso zaila, hortaz alde egitea, bai, berez. Agian agresiboki jolastu dute, fedeatzaileen mapatxe rabioso eta dekarriak, eta keitxek, ez? bai. Eta orduan min asko jandute teamfighten hasieran. Eta, B aldera doaz, Caitlyn harrapatzen duten. Warwick dago bidean oraindik. Baina ez, draoia iteko aprotxatuko dute. Bai. Arraro irutzen zaitena da, baroian bufoaz diela iaia aprobetsatzen, puxeatzeko. Ekaren jundakora, pixkat puxeatu du, dorrea bota ere bai, baina, gehiago ez, eta bueno, hemen azirra harrapatu dute, Bai. uste bakiatzen ari zela. Ez, beste gabe... Beste gabe zen. Zegoen, eta talde honekin... Bai, batipat, Warwickek flash ultia, eta... LeBlanken bursta. Hori da. Eta dauka muy mobilidadeakin kanpo galditzen zera, Pentatil ikusten dut, defentsiboki aidala jolasten, naiz eta orain aurretik egon, defentsiboki aidala jolasten. Teamfight hori seguru egon, irabazingo dutela, torre azpian egon, lasai, eta itxoin... Bai, azirratera arte. Hori da. Ze azir ikusten dugu bihain taldeko fedeatu nahi dela. Karemekin batera, 8 eta gidoa. Bai, normala da, mid lane'a da. Bai. Behai da gozkio kilak. Eta dragoi aldetatik bina empatatuta. Urretan orain Pentatil 3.000 urre gorea. Eta urdin hori LeBlankentzat. Ja da... Baroian bufoa ja jun izai ez. Bai. Bai. Edo ez, badaukate ez? Lizine bintze bazaukan. Vale, ba. Boz nago, Ez dago. Ez daukate. Orain dode hasierako modura. Bai, Zelen fedatzailek bentaja txiki bat zeukaten,
zapustu indute teamfight hortan. Eta naiz eta Pentatilek diru gehiagoki teamfightetako komposizioa feiatzen, komposizioa ez da txarra, eta doka frontlane potente bat, ere ez? Neko igualatu da daude, ez? Horretik ikusten genduen Pentatil defensiboki joazten. Ez daukaterako hainbesteko abantaia. Bueno, guztia farmeatzen nahi dira, pixenaka, eta... Bai, midlanean Pentatil hortxe da, midlanean. Eta fedeatzaileak Caitlyn ointxe doa pasera, beraz, ezin dute orain teamfight bat onartu. Bueno, edo ez, cancela bindu, ointxe doa midlanean. Eta, bueno, últimas palabras erosi du Ziberrek. Bai. Aldiz, ez dit, sanguinaria erosi du Caitlinek. Bai. Últimas palabras nahiz eta horrek uste dugu Azirren rangoa Bai, itzela. bai. Eta daukan mina bai, ja... Bai, ja 607 AP dauzka. Penetrazio topeakin, ez? Bi objektu ditu ja. Berez, orduan... Naiz eta... Resistentzi magikoa. Hori da. Eaman... Ez dizu Buh! barkatuko. Leblanc horrei pasiba saltatu dio. Azirronek ere kriston bursta dauka. Bai. Ea ulti edo combo polis behar ikusten egun, eta... Eta, bueno, bitartean ikusten dugu Karima dela goialdea puxatzen. Orain, etorri da Warwick. Defenditzera. Baina, bestaldetik. Bale, ba. Azirren ultia. Bai, dorrea, Rest, bai. Ultia, pasiba. bai. Eta beste kei bat. Hor, trabatu inda. Eakin, Saiatu da ateratzen, bazet dorre azpitik, jendea. Eta neko ondo aterako zakatu den. Bai, nahiz eta bera... Oidu kritikoa. Bai. Eta, bueno, baroia 5 segunduta ateratzen da, baina, bueno, jende gutxiki dago egiteko Azir eta... Hori da, Karimeko ointxe bertan duen ahulgunea ez dauka... Orain erosten hasi da, baina armaduraik ez zeukan, behaz kritikoak niz eta champion horrek ja euki, berez, armadura pixkat, kritikoa oso ajaten zu. Bai. Dragoia egitera doaz, fedeatzailea bere base barruan daudeta. Eta guardiatuta daukatean, Sebaski konturatu ingo dira. Ba, kriston mina daukate. Bere alen dute. Teleporta kantzelatu du, bai. Garenek ondo egin du, ze bestela hor sartzen den guztien artean, eta... Bai, hor taldean artean sartzen basa ultia defensiboki erabili behar dezu, ez? Ez du merezi. Caitlyn gorri hartzen da. Bai. Poke pixkateako. Eta Caitlynen farma 320, Ziberrek ez du hainbeste lortu farma aldea. Ziberrei falta zion hori da
kale batera joatea eta Bai. farmeatzea besteik ez. Baina ez dakit merezi dion, egia esan daukaten ekipoakin, nik ere nahiago nuke taldeakin egotea eta ulti hori... Bai, ulti hori ondo aprobetxatzea. Bai, hori da. Asirrek hori zera erosi du. Nada, aingeruan Bai, Ángel de la Guarda. hori da. Ba, bueno. Eraztekin merezioan, ze beste Sonias bat indago, Bai, akaso? defentsiboa dana, baina Eta- lagunduko izuna peorrekin. Bai. Hombre, Asirrek zenbat AP daukara momentuan. 585. Ba, Bai. karo, Bueno, beste... basikoekin jolasten badu, mereziko dio horrek, ia esan, ze rangoakin. Ni gehiago gustatzen zait jolastea Azir, kombo behira, orduan AP asko hartuta, atake basikoik gabe ja batakatzezu, hola, golpez. Bai. Eta, oen bitalea ikusi ditu oso kontuz, ez duten nahi botatzea partida, bakite puntu oso zehaten daola. Eta, bueno, ikusi dute ekaren began daola, eta aprobetxatuko dute azteko, baroia, baina, bueno, ez. Tankeatu dezaken Brown fokus errain Oso ondo, ultia, eta- Karim, ultiakin, eta irutzen zait, Pentatilek hemen irabazi duela partida, dana jandu, eta, bueno, quadra kill. quadra kill. Imaginau ze aurreratu da dauden ja, Caitlyn eta utzi dute bera bakarrik atzean, mina egiten eta ez die zertako balio izan, bostak edituia bizirik, ez? Bai, Eta Asirrei, igual ondo zegoen Asirren ulti asko gustatu zait, nola warbi bota den ultiakin, eta nola... LeBlanc ezin izan da sartu bere burst eitea, eta ultiak gaina mina egiten du, beraz. Bueno, ba. Eta LeBlanc gorantxe aterako da, baina, bueno, LeBlanc berak bakarrik ezin du ezer egin, bosten aurka, saiatuko da konbo egiten, baina, bueno. Ez zituzten objektuak dira resistentzia magikakoak. Eta, Ez daukate armadurarik, eta lehenengo partida Pentati entzat ez genuen espero, egia esan, favoritoa fedeatzea zian, baina, bueno, esan dugu best of 3 da lau, hemen gauza asko gertatu daitezkela, eta azkenean Pentati entzat, lehenengo garaipena, pantailan ikusi dezakezute nola geratu diren azkenean emaitzak. Zibir hori farmaldetik ondo ez du amaitu, baina 10 bat amaitu du, ez dela bat ere txarra. Bati bat... Fedatuena Pablejus, ez, Asirrekin, farme nahikoakin, Caitlyn harrapatzeke eta killakin, ba, bueno. Bale, urrengo partida sortukoet, bitardez, pantalla zea jarriko izuet. Genbeiatuko zaitutzu. Eta... Berez txapelketa auta egin behar duguna da zein den Asirrik onena Euskal Herrian. Ze badagola jendea seguro. Bai, bai. Oso Asir fanatikoa dena, ni bezala xe. Bale, ba. Ba, Pentati badago ja. Bai, eta oen fedeatzaia sartzen. Pentati hasiko da, oin ezkerrean izango dezute, talde urdinean, talde gorrian berriz. Gorrian moratuan fedeatzaileak, eta beno bakizute.
Bigarren partida irazten badu pentatilek, beraiek pasatuko dira finalea. Eta, azten dian. Bale, pike eta banan partean gaude. Nere ustez orain azir hori baneatuko jotela. Xibanaren bana izan da. A ber, pixka eta feka juneiz. Bai. Jo. Lasai. Ez esaten nahi nintzen azir hori zeuruenez. Bez, esan dut. Bai. Kenduko ziotela ze ezin dut utzi, Gragas ere bai. Sibana ez tekizetik baneatzen duten horre zozer galdu dute leseazean, o... Bai, neuk ere bai. Ni Sibana jolastuetan guztietan beti izan da full AD, dana ondo jotzeko. Karim ere kendu indiote. Guztiz zea idea egiten. Bai. Banak egiten nahi dira beste taldea behira. Aldiz, pentatia da generikoagoak egiten. Kasadin. Bai, pentatilek agian ez du ikusi benetako fedatzailean benetako indarra personalia batzuetan, ez? Eta orduan, ban generikoagoak ima dituzu. Eta pentsatzet azkena real izango dela. Ba ez, real libre geratzen da. Ba bai, edo bestela kalista gehituko zen, eta ez dakit banik. Hombre, real nik ikusi partidatzutan eta pixkat. Egia esan dutenez, Riotek esan duenez, bug bategatik da, reale daukala enbeste mina. Bai, izatez bai. Ze, dana konzentratzen dugu habilidadotak basiko baten, eta gauza bakar batekin ja bizitzartia berealak endu dugu. Ba ez dute aukeratu real. Pablejus ez da... Akaso ez da komodo sentituko errealekin erabiltzeko. Agian ez. Zibir hartu du berriz. Bai. Grabez. Ikusiko aldegu, ez dakit lokitea doan edo ez. Eta arraro izango litzateke. Eta Ani. Kombo nahiko sarra eta politxaz, hendik ere funtzionatzen du. Flash estun eta burst dana botatzea. Xako ez dut sinisten, xako atera dutenik. Gustatuko hitzadak ikustea. Bai. Xako bat, baina ez dut uste. Morgana eta Rek'Sai. Rek'Sai bakigu, ez? Jarban. Zazpizion du dituzte genetzen, Rek'Sai aukeratuko dute, metan tanke honetan oso forte dago Rek'Sai. Gainera... Zanagian pik hobea da Jarban, baina Jarbanekin CC aldetik Rek'Sairenak gehiago ematen zu. Eta min aldetik Jarban ez badazu guztiz minakin iten. Rek'Sairek duen kuakin eta bai. Kontra jungla egiteko ere, polita. Eta zure junglan gauzak jartzeko. Zak jungla izan Jesus bat. Ikusiko dugu dragon estil epiko hortako. Ba bai, Zak jungla. A ber. Eta nar bestadetik. Bai, nar nahiko tipikoa da goian. Zaski Morgana, Mikael egitea behartu da dago. Bai. Duten... CC guzti hori. Duten CC guzti horrekin. Eta Pablejusek ze aukeratzen duen. Victor bat ikusi lehen aukeratzeko ditu zaiola.
Maokai toperako, pik potentea. bai. Eta tarte, dauka Victor, errea, beira, ez real dauen zeakin ez du inok aukeratu? Ez badu mapatxe rabiosoak aukeratzen? Bada mapatxe rabioso erreal hartzea. Agian bai. Hombre, egia za jakinein behar da pertsona ematen, Egia oso zea dago, hautzea dago, baina jute mazea ideia handiagirik gabe nola erabiltzen da pertsonaia. Ez, baina mapatxe rabioso, hola, dago nivela entzako. Bai, platino bada, eta... Nik usteet, Eta eko, eko ikusiko aldeu. Keba. Fizz. Bai, Fizz azkenean. Alba. Ba, ez dakit ze... Victor agian tanke egi ez bada egiten, Fizz horrekin 1-0 bat iteko. Agian ondo datorkio. Bai, eta bueno, taldea esango dizugu, topean Cedro jungo da, pentatien aldetik Cedro jungo da topera Maokairekin, junglara Josif Rek'Sairekin, midera jungo da Pablejus Victorrekin, ADC bezala Arana Lautamasei Sibirrekin, eta Morgana support bezala Tony Errekak. Eta aldiz fedeatzaileak taldean, topera jungo da Ketchup Narrekin, junglara jungo da Zack ez dena bat ere komuna zean, junglan ikustea bat kompetitiboan edo esan dezakeuna. Fires Warman jungo da Zackekin, midera jungo da mapatxe rabiosoa Fizzekin, ADC bezala Kage, zeakin, Gravesekin, eta support Circus Anirekin. Eta bueno, betiko 3 minutuak zaion behar, nik esango nuke talde bezala gehiago gustatzen zaitela pentaetilena, baina beno, eske Zack hori oso, a ber, bai, izan daiteke Fires Warman oso ona dela Zackekin junglan, zenbait jende badago bai, eta sorpresa ematen du, baina bueno. Ba, ia esan, Zack hori agian beste Rek'Sairakin, Rek'Sair hor sartzen badezu, igual nahi gaudete fedatzaileen taldea. Ze igual Zack eta Fizz pixkat baino lekuzkanpo daude ez. Bestela da dana CC eta Kriston Bursta. Baina, bueno, Zackak lortzen badu, edo Anik, lortzen badu AD karria batetan babestuta gotea, irabazingo dute, seguro. Batez hemen mapatxe rabiosok Zonia erosten duenean. Eta ero badakigu ez, Anirik teamfight batean besteak kontu zilde beharko dute teamfightetan gertu egiz egotean, zean inflashak eiti berzakin estuna eta buf. Eta segingo gertu ez egoteaz, Sibirrek egon beharko da momentuen bat ultia aktibatzeko aktibatu beharko duna. Ba, ekit rangoa neko handia dela, baino kontuz. Bai, kontuz. Eta Victor hori, fedatu ikuste egun, eta ea zenbin egitera heltzen da, ez? Segragasek bakarrik aurkitzen badira, Bai, barri errakin doa, Victor? Egan Fizzaren burst ultia saltatzeko eta earen momentu hortarako jakinda estuneatuta zaudela, barri erreabilia dezakezula, ustedet, bai, Bai. Berez, orduan. Usten dut baetz, behintzat. Eta bueno, partida aztera doa. Ikusiko dugu teamfightetan ea Morganak zeinen aurka erabiltzen duen externuar hori. Agian Genarri, defenditzeko aukera emateko, edo dekarria oso urrun egongo da. Bere Morgana bere dekarria defenditzen badu. Bai. Bai.
Zak, Fiesta en la Piscina, hau orantxe atera da, berri da, Bai, ez? bai, cool party, bai. Lehenengo aldiz ikusiko dutena. Nik bai. Ez zait asko gustau, ze urdina, hola, transparente izateakin, nazka gehiago emate du, berak. Ze berde izan da, bueno, oituta, berde bat ikustea mapan. Bai. Bueno, ba. Aztera doa bigarren partida, Pentaeti ezkerrean, Federatzaileak eskuinean, badakizute, lehenengo partida Pentaetiek irabazi du, beraz bat eta gutz. Eta, Inbade ikustera guaz, bai, pertsonaiak lehen. Ziberrek W jarri du lehen, harrapa bindu, kontuz, Kontuz Bai. hor, ze. Eta flasha gaztarezi dute. Neko ondo, atera da, mugimendu hori, Bai. Pentaetien aldetik, behaik ez dute zer gaztatu, eta Zak horrei flasha gaztatu diote, beraz, gankak pentsatzen detain azkar ez direla etorriko. Ze Zakek gankeatzeko errezauke urrutitik salto egiten du, baina gero ateratzeko... Bai, ateratzeko edo launekin konfiatu, zure pasiba saltatzen denean zue sakatzeko, edo... Eta Maokai, zer egite da, nahi zen bitxo. Maokai ikusten dut, a ber... bai, txoriak. Txoriak. Bai, gu txoriak deituko jo. Bale, bai. Berez izen badaukate, Ados. baina... Aian, gamer hotziko horrean wiki, hola... Bai, badaukagu iztegi teknikoa, baina, bueno, egin beharko dugu. Berez izen arraroa daukatez, nago oso ziur. Abra ateratzen denean klik egin da azaltzen den, zein dia. No, litzateke batez txapelketak iteakoan, eta hitz, klabea dienak, beko leku baten jarrita, danak... Eta Zak erredean hasi da. Bai. Beraz, orain min gehiago kiko du. Eta Maokai teleporta botatzen du gora. Ikusten detena da, Victorrek ultia botatzen badio Fifi, eta Fifi gotzen beda bere makilera zer da hori, eskibatzen duena dainu guztia, Fifena, ze habilitate da, Ea, bai, Ea. Eakin geldi geratzen dela, beraz ultia ezingo luke iez egin, bere gainean jarriko litzaioke. Egia esan, ez da gelditzen, moitu itena pixkat, igotzeakoan eta jizteakoan. Baina barrurantz basoaz, Victorren ultia, urbilokiko du beti Victorrek berez janiten zu. Agian hasierako mina ez tezu hartzen, bai. Gaina eso delako, baina ondorengo hori juten dan laino hori gainean eukiko ezu. Bai. Eso. Baina, bueno, pixka tanke iten badu ez du hasiko. Emango diolako aukera hori Fizan bursta... Bai. Eta kontu Rek'Sai prenderrakin, baina ez da hilko, gutxiatik salbatuko da. Oso arriskutsu izan da hor... Bai, basuen flasha mapatxerra bizu, baina ez dakite ez du erabili horki jaiteko. Agian gero Victorrek akatuko zulako, edo... Niko bakarri sartu Rek'Sai hor, Victor oso urruti izogola. Ez du itxoin Victorrek farm guztia garbitu arte ez, eta sartzen zarenean Victorrek ezingo du farm, batez olako niveletan ezingo du farm guztia tankeatu berez. Arrisku asortzen delako.
bekaldean, ba, farme aldetik neko igualtxu duaz. Bai, orain ez dago lehen hainbeteko diferentzia. Ez. Baina ez dago Baina, bueno, lehen hori ikusten. hasierane berdintxu hasi dira, eta gero jondak Caitlyn izugarri. Bai. Baina agresiboago jolastu dutelako ez, eta lesinek ez dutelako hainbeste, ba hori, ez da hainbeste aldiz jun bera kastigatzea, faio hori, zigortzea. Eta, bueno, goian ikusten dugu bi hauek zaila izango da Bai. alkarrakatzea. Biak oso tanke egiten badia. Bai, bat beste akatzekotan, zoazki nar, kriston, zera du, mina dauka, berez. Zuaitzak gehiago konboan, Maokaik gehiago konboan. Bai, konboan. Bai, bizitzea, hortik bizitzea. Eta, bueno, oso berdintzuk ikusten dugu, goian ezik, Maokai bela farmean pixkat irabazten. Bai. Bai, da, gehiago fokusatzen farmean, Bai. eta... Elkar ikusi iratu dira, eta zan dide. Zu ez zaitekoa, behaz. Eta Mapache kultia gastatu du, eta... Ez dakit rango gehienan eman dion, edo ez? Ukontuz, Ez darko luke ez. Eta flasha gastatu dio. Zentzat. Horrondo eskibatu du Fifek estuna, Bai, Victorrena. agian arazoa Pablejus izan du, ze estuna jarri du eta gero atzerantzun da, ez? Hobeto atzerantz juterakoan estuna jarri eta... Bueno. Orduan ja... Baina bai, ez du garrantzik izan, flasha horrek du, eskura du, eta... Bai. Ufa. Oso ondo egin dio hor Fifek. Baina ikusi dugu Pablejusen burst hori azkenean esan duenean bale egin nago, baina behitu hau, pum, eta laurden batea utzi dio, beraz, kontuz, Victorrekin bai. Gainera, Victorrek bere izpia ere faiatu du. Fifek justu izpia botatzeakoan bestaldera pasatu da. Hori da egia San Fizeri hainbeste joku ematen dena ez, mobilidade hori Bai. etxaiaren inguruan skillshot eta olakoak oso zaiak izan dira, peren norka ematen. Eta, bueno, bat eta utz eta bat, federatzailearen zat lehengo kila. Fifentzat, hain zuzen ere, Mapache rabiosoa. Eta, farmaldetik, adekarritan bentsat, berdin. Diferentzia da ona bagarrik topean da. Maokai 63 eta nar 47. Bai. Eta hor nabaritzen da ez, naiz eta lehenengo kila izan federatzaientzat urrez praktikoki berdin joatea. Bai, berdin txudaz. Ezken harrek hasieran asko galdu du, berez minien barrean Maokai indiolako, ez? Hori egitea gehien bat gero jungla etortzanean, gankeatzea, kila errezago lortzeko, baina haina atzean zegoen Maokai, ez diola merezi izan. Ze, ganka esen etorriko, berez, puxatu eta soparako, ez?
ultia gastatu du Rek'Saik. Epa, elkartu dira hor. Bai, Ze nivelen diferentzia, Zak bost da eta Maokai sortzi. Epa. Hor, flasha gastatu du berriz. Biharren aldiz flasha alditeko botatzen dula. bai ez dakit Zak hori hain ondo ari den ateratzen, Bai, momentuz behintzat. merezi izan dion. Eta kontuz, Rek'Saik oso ondo harrapatu du. Eta bertan. Bai, oso ondo. Ondo onda, Victorrek itxoindula, mobilidadetan gastatu nuen, orduan jarri da. Jarri du, bai. Bai, ondo pentsatuta. Eta Rek'Saik bere ala onda tunel batekin, ja, mobilidade nahiko du, tiborrek. Bai, eta gero altxatzen du lurrazpitik. Bai. Eta, bueno, jalatzen duzu fiz guzti salduta. Eta, bueno, Meganar Maokairen aurka. Azebi. Hoiz esan duk arriskutua zela. Ontsi ikusi du benetan baina ez dakit arraro izan da ja grabezek espadoi badauka eta berez badauka mina nahikoa, ez? Baina Morgana gero gaina baita ere bere eakin habilidadeak zurgatzen dituna. Bai. Zitaztuna ez izan, ez du danak janditu. Eman dio hor, eta hain dituen gaietakin bere ala rekuperatuko, ez? Badoa Fizz. Eta Rek'Sai baita ere, baina bueno. Rek'Sai, ez da, somatu indu edo zerbait. Edo igual Victor atzeri junda, eta ez du baiteatu. Uste gu Rek'Sai... Baina kontuz, Bai, Zakoa da. Zak hor data. Bien erdian dago, ez dakiz egin, teleporta, narrek, ez du ondo jarrita hor, izen gehitxiteko, bai. Eta gaztarazi diote teleportan narri. Bai. Eta orain, Maokain teleporta, eta orain zibirran ultiakin, ja, ez ziren. Bai, orduaz, flasha, Ondo inda... bai. Zakar sartu da. Zibirrek agian fokusa support egin dio, eta Zakai berez, orduan pasibakin Eta, bueno, zibir prenderrakin, flasha gaztatu du, eta hilda dago. Bai. Oikotuz Victor, Bai. Etiketoria eta ultiakin, kentzen jutea, ez du jarraitu kontrolakin. Hoi berez kontrola ematen bai jazu eta nobetek ligau jarraitu iten baina pizio galdu indunez, paretar horri esker, Bai. ez dio jarraitu, ez? Hemen etorri diak hilak, Iru lau, batean. Eta lehenengo dorrea bera, topekoa. Nar teleportik gabe, topeko torrea botatzea, ez? Iniziazio ona izan da hor zibir eta Maokaikin, Bai. baina arazoa izan da Zak azalduela justu bere jauziakin, Hori da. eta estuneatu ditula hirurak. Eta bere estakek, hori da behataz nazka emateuna, ez? Fokusak berak, behi fokusak atzen bai gazu eta akatze aldera, pasia saltazionez, ez tezu askatzen. Ez. Eta orduan, etortzea bere taldea eta hori. Bueno, dragoia idea guardiatzen, oan dile... Erabiltzen urrek zaire gurbiltzeko pixkat. Eta blua Fizzia emango diote.
Fif indartsua da jartzen 3-1, Bai. Victor aldiz 2-1, momentuz bi midak daude kill gehienak hartzen. Eta bueno, berriz ere ikusten dugu ez, kagea direla gaientzen farmean. Orain ez askogatik, lehen hainbete, bai, bueno, Bai. pixkat gehiago bai. Hani horrek hainbeste zoneo ematen zure kalean, ba... Ez duenak indala eta nezita Morgana bat izan. Badukazu lasai farmeatzeko eta torrazpian ez egoteko eskusa edo aukera polite. Eta orain urdina berriz Victorrentzat izan da. Sí. Bai, Ui. Rexerese... harrapatute, ane hori hilda dago. Eta baita ere ADC-a zeuruenik. Paseo eski bai, ez tekit flasha daukan ez. Baina ez... Ez Ah, du gastatuko ez. oso ondo Ez dauka. atzera itzultzean egin dute. Eta Zack geratu da tankeatzen dorrea, baina nire ustez hor... Geratu ez da, baina Morganak daukan CC... Naskagarri horrekin, ba... Ez daukazu beste aukerarik torrazpian geditzea ez. Ez dago. Ultia jarri du lehenengo, gero kuai eman dio, eta gero ultiak pop indunean, ba bertan aditu da, ba hori, partida erdia berez. Eta bain fit ez dauka ultirik, beraz, mildinera bultatzen, apestik ez dauka. Ani dator gora, aber dorre hori pixka defenditzea. Baina ez duna kargatuta. Eta, bai, Batekin, kanpora, bale. baina ez du lortu pink hori garbitzea. Ez. Eta 5-4 pentatik aurretik orain. Bai, Baita urretan ere, naiz eta oso berdin egon, praktikaki. momentu txarra. Uh. Uste dugu barrierren Bai, benetako erabilera, ez? eta justuatik ez du harrapatu, Bai, bai Maokai eta bai. txarra izan da fidentza sartzeko barruraino, baina bakigu nolakoa den, eta bakigu berehala sartuta irten indaitekela fidekin, berez. Goz kritiko polita hor, grabesek sartu diona. Bai, zibirri. Eta Fizz, mapatxe rabioso... Bai, Victorrek, Irureunera dago. bai, Victorrek ona daukana da urrutitik kastigatzen zaitula. Batez ere blua badukazu, ez? Bai. Bueno, agian orain ez, baina lehen baseukan eta... Fizz akatu du, Bai. eta ies egitea lortuko du gainera. Flasheekin, Maokai ere hemen da. Eta ultia gaztarazi diote Zaki. Oso ondo, Fizz saltatu du Victorren bila. baina... Victorrek oso ondo eskibatu du eta gainera akatu egin du. Baina, bai. Osa, eukidu behatza ondo horre errean gainean, ze Fizz justo Q bota dionean, Bai, errea bota du, eta Qen mina, ba, deusestatu indu, ez? eta, bueno, dragoia zantzat, kontuz grabez harrapatu dute eta, Bastun hori, eta, bueno, kage hemen geratuko da, zeurenik. niz eta Maikairen ultiak ez jo, kageri, ba... Mobilidade handiago dute, eta Bi- slowa ere. Bai, Victor topera doa, ze ikusten dugu minionan, kriston eskurtzio datorrela orgoitean. Bai. Jenaren lana, ez? Bai, Horra onda, xatzen. eta, bueno, Rexerrek ultia du, Bai. linea bueltatzeko. Baina ez dakit... Dorre- zer izango duten sartzea... Dorre azpian ez bada... Teamfight baten, ze zibirrek bizitza guzti dauka, Ikutu dago.
Bueno, Victor ere etorri da, Maokai junda gora. Eta 7 eta 4 aurretik Pentatil, dragoi bat ere aurretik, eta 1000 aurre gora, 1200, justu izateko. Agian, Victorrek egin alko lukena zen ea esen beste habilidade bat hobetu. Zegia esan ea kriston mina egiten du ez, baina fiza baten aurka ez daukazu emateko aukerarik ez, baina ez dakizu seguruenik emango diozunik ez, ez dakizu seguru emango diozunik. Eta ez dakit kua hobetuta, bagian atake basiko bat egitea min hori iteko ez. Eta ultia ziurrena. Baina hemen kua ematen bai. Eta Morgana berak eraman du. Bai. Suportaren komeriak. Ultia pikutar. Bai. Eta, bueno, zan behar daukat, federatzaia taldean bi platino daude, Mapatxe Rabiosoa eta bestea jungla, Files Warman. Eta aldiz, Pentatien ez dago, uste altuena urre mailakoa dela, irutzen zaidan nana, naiz eta jokalariak aso banakakoak, hobeagoak izan zeak. Federatzaileak talde bezala hobeto ari dela jokatzen Pentaetil. Eta bueno, hor teleporta Maokairena, zehatuko dira erdiko dorrea botatzen, eta bai, dorre hau. Bai, ez platino izan da, behia zan, izkizu beste adibidez, bueno, ez dakizkizun gauzak ez. Eta bueno, hor, ikusi uzaken oso ultio nahi, Maokai botatzeko, Rek'Sai botatzeko atzera, gero Maokai ere harrapatu dute, eta baita ere Victor, eta hone hau izango da erdiko dorrea botatzea. Lan handi egin du horre Ketchupek, batez ulti horrekin, ze Maokai zen benetan hor mine egiten izena, ez? Eta Victor bari guztiz desagertzeko. Eta kontuz, ez da sartuko Rek'Sai. Ba, kasu honetan Zakeko ondo egin du. Ze lortu du Rek'Sai sartzea dorre azpira eta separatzea bere taldetik. Eta Rek'Sai tanke gabe Pentaitiek gero sufritu egin du. Eta erozuk esan duzuna ez, zeak ere narrek Ketchupeke oso ondo egin du. Maokai fokuseatzean. Eta, bueno, ja handik aurrera izan da. Ikusi egin du ez Fiz bizitza gutzira zegoela eta Maokaik zeukan hor hiltzeko aukera, berez, orduan CC on batekin, Mapatxe Rabioso bizik irten da. Boteko torrea bota egin du Zibirrek. Bai. Eta pixkat farmean errekuperatu baita, Eta berriro erdira datuzela ematen du. Bai. Eta dragoia hau eta 17 segundutan ateratzen da. Pentsatzen dut fedeatzaiek nahiko dutela dragoia hau egin. Zogazki bai. Draigu bat horla erlian aseguratu aukitzea beti jauna. Gero posgarren dragoia hartzeko arazoik ukitzeko eta itxoiteko. Ordoaz, pizkana kapitaldeak dragoia aldera. Baina
irten da dragoia, berez. Eta ikusten ditu Zak eta bere supporta, igual Warlike Eta, bueno, aria garrantzia. bitartez Graves behan puxeatzen. Bai, Dorrea botako du zeuren, ez? Bai, minion horiek botako, enkargatuko ia dorrea botatzeaz. Buf! Zibirren... oin ulertzen Victor esaitik hori hobetu dut zairo Zibirren eta Morgana konboakin. Ulti hau Zibirrena, narrapatu dute, pikutara, Meganar lukitzeko ez? aukerarik. Eta, bueno, dragoia itera jongo dira. Bai, segurenik bai. Baina handik badakite basetik itzultzen ari dela, goiaratuan bizitzakin. Zaiatuko da, ez da zaiatuko azkenean, Zak, Aukera bakarra kriston konboita da ontsa bertan. Ultia bota du Gravesek, baina eta oso ondo moztu dio Maokaik, ze nahi zuen salto egin eta airean esmiteatzea dragoia zeuruenik, eta ondo moztu dio. Disengage honen dute. Kontu ze, Bai, batzuk Baron Pitten barruan daude, ez dauka arazoik hortik irtetzeko. zeuruenik ari ziren Zibir bazera itzuli arte zai egoten, Bai. zai. Blua fifentzat, normalan bezala. Eta bederatzi eta zazpi, bigarren dragoia pentatilek irabazi du, lortu du. Zibrentzat gorria, Bai, eta orain heltzen gara momentu batera, non federatzaileek ezin dutela horrela dragoirik utzi zera, bosgarren zenbakiro hurbiltzen ari dira. bai. Eta dorretan ikusten dugu hor bai, federatzaileek irabazten doazte, 3-2. Bai, Gravesen azken lanagatik, hor boteko torrean. Eta ez dira atrebitzen ez zaiten. Orain bai bado bat Zibir eta Morgana bera puseatzera pentsatzen da. Eta Fizz hori behan dute zain. Eta, bueno, federatzaiko gertitik izan izaiatzen, baina ez dute lortu. Bitartez Maoka ikusten dugu goitik dela puseatzen, baina nar jaba odoa gora. Bai, zehazki federatzaileek ezin dute horrela falloik egin. Ez, ze, ja, bigarren partida izango litzateke. Bentajaik sortzeko, beraingan. Eta seguruenik, egongo dira itxuiten late gameako, kombo poli bat egin eta partia maitza. Sei izango dute, baina ikusiko dugu, nola ateratzen zaien. Eta, bueno, erdian nahi dia juntatzen pentatilekoak. Hor, irutu zait baroiraz ikustela guztia, baina ez, hortik dabiltza. Ez, paroiak batez empatauta dagoen partidetan. Bai, oso erraroa. Bai, Eta arriskutsua bat ipat. hori da. Lapurtu eta gainea. Beste taldeko egilik ez badago, buf. Baron throw famatua. Bai.
Momentu zeitzen dute farmeatzen, zeuren partidan nahi dute eraman leitera. Eta fifetan ni hor daude iskutatuta. Baina war baten gainean ikusten zituzten. Bi war alboan. Doble war hori ondo pentsatua. Eta grabez behan zeitzen du puxatzen. Grabezen bila doaz. Bai, Sibirren ultiakin posible da. Hombre, komunistan nahi da Sibir lehen ajutea. Bai. Baina, Fedatzaileen taldea bada torbera, Maokaik tepe erabili du. eta kontu ze Aurrerei daude agian. bai. Bueno, Maokaik pixka tankeatuko du hor. Akatuta Rek'Sai, Maokai ere bertan geratuko da. Zakek salto egin du, baina ez du nona Victorrena. Baita Morganarena. Nire ez du nakin bakarririk, kristolan egin dute ez. Grabezek onda atzetik min egiten, eta fizen earekin bakarrik. Eta leheno zuk ondo esan dezuna, Sibir lehen jutea ultia botatzen ez da ona. Morgana atzera zeukan, zeuren zaubetzen Morgana lehen agertzea edo Rek'Sai bera. Sibir bezala ez horrela engage on bat euki, tokazu zezerik. Bai, lehenengo bi horiek jun daiteztela, estuneatu dezatela eta orduan erazotu. Bestela, Sibir bat ultiakin gainean agertzen bazaizu badakizu, ez dala bea bakarri botaulako. Bai. Berez badaulako jendea. Bai. Eta orduan, naturalki atzean zute zean. Eta 9-9 partida empatatuta alde hortatik, urrez aldiz 2200 urre aurretik fedeatzaileak taldea. Eta, bueno, akaso Tatilek karramarro lortu du, berez. ADC-ak daukan diferentzia fedeatzaileetatik midekoakin berdintzen da. Diferentzia dauna aurrean da topean, narrek. Hasieran Maokai hasi daueto, farmeatzen da aurretik, baina orain nar jarri da, eta bueno, 3. dragoia pentatilentzat. Fizen ultia. Ezin dezu hortik alde egin, adekarri, beraz. Harrapatu dute grabez, Rek'Sai bakarrik utzi dute. bai, ez daukaz. Tekizaitik, Oso burroka kaotikoa irutzen ari zait. eta gainera gero Fukuse ani indiote, hori etorriko da, Bai, polilla, CC bai. kate hori. Eta kontuztak harrapatu dezaket eta orain, Hiru bakarri dira, gehitu dira adekarri gabe eta aperik gabe. Ez adekarri hortzea, gatu. bai. Baina, bueno. Morgananku hori Joakin harrapatzen jo. flashari, ez dut, Bere taldekoekin jarraituko duten, baina... eta, bai, nire ustez gehiegi jarraitu du. Eta orain hau gertatuko da. Hau da izen da gehiegi jundira aurrera. Bai, ez dakit Rek'Saire komeni zitzaion flashoi lehena hori abiltzea, adekarriekin bakarrik ondanean, aldin dionean. Alare borroka oso zaiz ikusi dut. Oso deskoordinatua pentatien aldetik. Borroka hasita gero derrebende separatu egin dira, Rek'Sai junda ADF-an bila, eta beste gutxi egin dute bakarrik, eta Rek'Sai bate... Sebaski Maokai esan diote defenditzeko, eta claro, Maokai junda defenditzea eta Rek'Sai bakarrik egitua adekarrien aurren, ez? Eta oindikan Rek'Sairek ez toka min askorik. Berez, orduan, bueno. Eta ero, bueltatu nahi zenan, ez dut guztiak ikusi zen, nahiko kaotiko izan da, baina bueltatu nahi zenan anik bizitza guztiak kenduta askokan. Eta horrek esan du, burst hori anin gastatu dezula, ez? Eta, igual, nahiz eta bakizun, berak ez du ningo dizula eta bera dala iniziatzen duna, igual ez dizun berezi berai burst egitea, eta, ez dakit, fize egitea, justo etik geiztanean, edo horako zerbait.
fokusa ez da izan hain. Baina, bueno, oraindik ez da ezer geratu zein da, definituta. Aurreko partidan ere izan du gola, Bentatilek egin du borroka bat, ez duguna oso ondo ulertu ze objektibo eta bakoitza berera jundana. Baina gero lortu dute pixkat konzentratzea, objektiboak argi eukitzea zendian, eta horrela erabazitu partida. Eta federatzaileak konfiantza gehiago izokaten den unturuan ez. Nik uste hori izan ala, lehengo partidaen zailtasuna behintzat. Bai, eta ikusi dut Uztak naiz eta oso ondo den hasi, orain errekuperatzen ari dela. Bai. Nahiko ondora ari da sartzen saltoakin lortzen duen estuna. Bai, lehen ikusi dugu. Eta kontuz bakarrik garrapatu dituzteta, baina bueno, Zakorra saldua, eta bufa. Ondo indu hor, Bai. Fizek, akatu Morgana, estunik gabe, geditu dira, eta... Eta bueno, irutzen zait, bigarren partida Bai, fedeatzaientza dela. oraindik ez dute amaitzeko keraik izango, baina... Ez, bai, baina inhibitzaile bat, eta zeuruenik gero baina baroi. Endokaten tartea neko potore izango da, bai. Ganetik pasatzeko. Ez atzera itzuliko ja, pentsatu ja amaitzeko intentzioak izan dela. Egin du buelta igandiena. Bai, eso, egiteatik. Baina, bueno, ondo indute, ze Morganak ez du izan aukerik esarreziteko, ez? Ematio erreai eta bapatean tiburoi erraldi bat atea da eta jalin du. Bai, eta erozak ikusi ez jauzi egin data ultiakin lortu dula, ez dakizen zen bat, baina bentsat bat lortu du separatzea bere taldetik, eta sartzea fedeatzaileen artean, eta bueno, ura segundo erdian desagertu da, mapatik, eta ero, bueno, dorre azpian errezakatu dituzte besteak, geratzen zianak. Ba, esan deuna, ez da ondo hasi, baina, bueno, 13 asistentzia da mazkila da. Bai, lehen ikusi dugu Warwickekin, agian Fire Swordman da hori, tipoan non leitzean gehiago behiratzen duen, eta erdian gankak agian gutxiago egiten duen, ez? Horretik ikusi dugu Warwickekin, ze Warwickek hasieran ez du ganki egiten. Eta orain, berdina gertatu zaio, ez? Hasieran ez dugu ikusi Snowball horrela potentei, baina leitean oso ondo jolasten daki, oso ondo CC-ak onditen ditu, eta sartzen badaki momentu kritikoan. Eta baroia hasi dira, baina ez ikusi zute hobe dela ezetz, zenpendatileko naiz eta guztiak ez egon, junglerra falta izan, besteak amentzian, eta neko arriskutsua zan, hor baroia egiten hastea. Dragoia orantxe atera da, horta, eta laugarren dragoian bila doaz. Eta bueno, ikusitu Graves nola goian dagon. Bai, Baina ez dute egingo. Rek'Sai zuazki lehena helduko da, baina ez dakit adekarria berandu heltzeak abantaila batzuk baditu ere. Fokusa beste bat egiten dizulako. Sartu ira, fizakatu dute. Ez dauka orzonia zik berez. Eta lehenengo dragoia talde gorrentzat. Eta, bueno. Eta orain, hori, Gravesen garbiketa. Bai. Ez? Dokan kritikoak intaminakin. Gero Zak oso tanke egiten nahi da. Eta kostatu iten zaio, ez? Victorrek ez saiatu da Zak akatzen eta
ezin niana izan. Bai, bai. Eta, karo, bi tank izatean nar eta zak, ba hori nabaritzen dute asko. Zure dekarria azkenen goltzen bada, bueno, hemen Rek'Sai kiston zezeakin, ez dakit lurrera jungan, ez, nik ez. Kontu ze mega nar dauka narrek, Bai, eta niz eta fokusain adekarriai. Da, zaka harrapatu dute, bai, pasiba saltatu jo. Vale, bueno, zak, ez, beha bakarrik hilda, ez, beste eman die denbora, bai, ies egiteko. esaten duen bezala. Adekarria azkenen heltzea beti agian estrategia ona da, ze fokusa ez doa berari, ez, eta azkena heltzen da, eta dana garbiltze ditu. Batez grabaiz bada, zartzen da laku ulti batekin, Bai, eta ikusten ditu kilikan. beste dorre bat botata, bean ineitzaia falta da, beraz, beako kale hortan push handia lortuko dute. Fize baten aurka itea da, Bai, lortu du Zoniasak erabili du, baina eta fizakatuta dago. Eta, baita Victor ere. ez dakit, diru aldetik ez da worth it, hoi esan da, baina, klaro, talde guztia hemen egon da, zak ez da, zak ez da gordea, baroi aldean, zenet, ez dela jutezea baroi ditea, Bai, eta tardatzen dutenakin. ez dute utziko baroia hain azkar, baina errez egiten, ze badakite. Barroa, federazaile dukate. Eta horrek baitu bera baltaiak eta. Kontzi, fedeatzen alderako onena daukatena da, Sibir ikusten dutela nola behean dagon, eta justu beha dala urruten geratzen dena, baroitik. Junta Rek'Sai basea eta Sibir ez da helduko, helduta daukate, sartzen behia, Naiz eta Fize zeon, Eta, junglerrik gabe, bai, baroia bere. baroia behaentzat. Bai. Hor, kontuz, harrapateko dituzteta. Tankea bizitza utzi dago, okai, bale, utzingo diote. Eta ikusten de, Sibir horrak ez diola ia zer egiten zaki. Ez, Sibir gehietan ebiltzen da errekako karramarroa bezala. Emate izu mobilidadea eta bizioa. Bai. Baina mina LCS-an bakarrik egiten. Nik ebiltzen da ez du minik egiten. Eta, bueno, beha puxatzea jongo ja, bakit eta inibitzaia libraukatela. Eta, eta urrongo, Horren bat ere jostea, botatzea, ondo atorki. eta urrongo dara hoia minututa 50, pentsatzen dut fedeatzaileak horren bila jongo dila, bigarrenan bila. Oen daukaten dominioekin zorazki heldukoia bosgarren dara hoiera lehenago agian. Lusatzen bada, partida lusatzen bada. Estela... Bueno, bosgarren dragoira iristen baina fedeatzaia partia bai lusatuko dela, Bai. Baina nahi ben daukate bere aukera, dragoiak berriz. Ikuste Zonia zoi, ikuste Bai. Ostras. Eta, bai, gutxiatik eskapatuko du. Zegit Rek'Sai-renkua... Garabezi eman dio. Hoi duk mina hori. Bai, bi dauzkate bai Fiz eta bai Grabez. Bai. Aldiz, Victor ez ari lortzen burst hori. Baina ezin da konpara Grabez eta Fitbaz. Fitbat Victor eta Sibir baten aurka, Sibir da gehiago timai behiratzen duen adekarri bat. Eta, bueno, partia zeuren ez amentxe joan da. Zakeko zondo egin du Maokai separatzean hasieran. Bai. Eta ero ultia botata lortu du hor bazterrean
ez dakit nortzen uste Victor zela hor alboan akatzea. Eta, bueno. Ja, partida mentxe bukatu da. Banakoa izango da, eta hirugarren partidara jongo da. Bai. Hogei oira... Bai, bueno ba, hirugarren partida. Ba, GG, fedeatzaientzat, eta hirugarren partidara jongo bera, guztia partida batean erabakiko da. Eta, bueno, estatistika ikusiko ditugu orain pixkat. Ikusi zakegu batipat Fizorrek eta Graves hori izan diela protagonistak fedeatzaileetan, biak lortu dituzte kill asko, eta bai Anik eta bai Zakek lortu dituzten asistentzia, 34, aipatzekoak baita ere. Eta, bueno, azkenengo partida ja prestatuko dugu, Bai. hau irazten duenak jada izango da finalista, beste izango da hirugarren postua lortuko duena, ze hirugarren da laugarren postuko partida izango da jolastu. Ez baitaude Counter for Junglersekoak, beraz, beraiekin hitz egin dut eta esan dute bat. Ez dela ezer gertatzen beraiek laugarren amaitzeakin, beraz, partida irabazten duenak hirugarren amaitzen du. Eta bestia finale itzuli pasatuko da, finala pentsatzen dut izango dela hurrengo larun batean. Gaur bezala arratsaldeko 5:00 eta egingo duguna da orain bezala best of 3 partidutara. Lehenengo zea izango da, talde bat izango da Eusko Udarizontarrak, eta bigarrena, partida irabazten duena. Eta bueno, orain fedeatzaileek ezkerrean, eskuinan Pentatil, eta... Ikusiko ditu, Pix and Bans. Bai. Oiek, zerain, talden aurkako Pix eta Bans gehiago ikusiko dira, ez? Eta gutxiago generiko oiek benetan potentzia kentzen ez dutenak. Bai. Azira, Azir eta Shibana. Karim eta Gragas, bai, oain arte lehen bezala. Bai. Ez dakit Fiz bainatuko duten, eta berez, Kalista eta Fiz. Bai. Beraz, berriz Real libre geratzen da. Bardo. Ez, Bardori gainera... Beste support batzu badaude, Treseo adibidez counter egiten diona eta... Karma. Support Karma inoiz ez dit konbentzitu. Beraz, jolazten badut eta ondo atatzen bazaio. Ea ideia saltzen dudan. Horren, miderara egon laizke, baina arrare izango zen Karma. Mapatxe ez dut ikusten Karmarekin. Mapatxe ikusten dut kill ego asesinoekin. Oso ondo maten zaizka asesinoa, bai Zed, bai Katarina, bai Fiz. Horiek maten zaizkio ondo. Eta Jauzife kill Lizi. Edo Jarvan. Leheno, Lizinekin egin du. Bai, lehen partidan. Eta Rek'Sai benean, Warwick, Rek'Sai, dudatan dago. Warwickekin erakutzeko igual platino bat inola jolazten dan. Eta azkenean Rek'Sai, eta Lulu. Support izango da. Edo top. Baietz. Egan burst Gragas bazegoen, hartuta zegoen, esan. Ani hartzean, lehen gauza espedozuna Gragas bat da. Eta berez Lulukin, ultiakin, igual, ez badu Anik doble stun bat iten, eta adekarri bakarri jute mazaio. Aukera okiko du, bere adekarri salbatzeko. Eta berriz Zak
Bai, ematen du baietz. ba beraz esan nahi du zehatuko hiela federatzaileak partidua leitera eramaten, Bai, eta ikusiko deu, pentatik nola erantzuten dion. Zoraka. zorak hartzen badu horrek esaneko du Lulu top edo mitera doala. Lulu mit oin dela nahiko ikusi gabe. Jace... Ba, Jace top izango litzateke, ez? Bai, Jace top. Edo? Edo mit. Baita Jace Miden jolastena baita ere, Varus Mid bezala. Baina Morgana? Top Lulu mid Bai, Jace... orduan, top Lulu, Mid Jace, edo adekarri Jace, ez dut uste baina. Mid Jace eta ero Morgana jungoa bera, eta adekarri utzi dute azkeneako nes eta jaki besteen adekarria bai, zein den. Orduan, counterra hartzeko zegoen. Mapatxe Orianakin arraro egiten zait. Bai. Baina, bueno, Ba bai, Oriana aukaratu du. Zakekin eta oin ketxupek hartzen badu top laner bat ola sartu daitekeena eta adibidez Panteon bera polite esango da Mapatxe Rabioson apeak nola jotzen duen hor. Hor barruan ez. Ez daki zeatik ez... Kokodrilo hartuko du? Bai. Vale. Ez zeate, barkatu streamina ikusten nahi zeatenak, ez zeate ikusten lehioa. Ez daki zeatik aktibatu dut, baina ez da saltzen. Ba, besti gabe, Jinx hartu dute azken piko ezela, eta Morganan konboakin, pixkat horrekatzeko, ez? Bueno, Hori. esango eskitzuet, fedeatzailean taldean, topera jungo da ketchup, kokodreloakin, jungo da, Zack berriz jungo da junglara, midera jungo da Mapatxe Rabiosoa Orianarekin, behean lehenoko konbo berdina, Gragas Graves eta Ani. Aldiz, pentaetilen, gora jungo da Lulu, erdian jungo da Jace pentsatzen dugu. Bai. Edo baita ere izan daiteke Lulu goian, baina bueno, ez normalen, Lulu erdian, baina... Jakinda Pablo Jusek beti midien jolaztula, Bai, ni ez nintzak arriskatuko, ez, lehin aldaketa hortara. bai, eta beno, jungo litzateke junglera Joseph Rek'Sairekin, support bezala Morgana Tony RK, eta Arana Jinxekin jungo da. Ba, bueno, ikusteko dago nola, batzen bildeinean, ez dakite rangoa, Orianak nahiko errango duen Jason aurka jotzeko, ez da honean caster modura da honean. Ze, badakigu Orianan pasibak hori. Apea jotze dula, eta hasikotan ez. Eta Renekton ez tekin inoiz ikusi dugun txapelketan. Ba, uste dezetzen nik ere. Baina hori betikoa, top laner bat baten aurka ondo juten dana, nahiz eta Lulu izan, espero du baietz, doble eakin, eta ba hori gankeatzeko beti dago prest, Renekton. Eta Zackek gankeo erresa dauka, eakin. Beraz, topean snowball iten dion, eta ero bot lanean bi kombo ditugu. CCA eta mina, berdina. Ba, bueno, azkenengo partida gaurkoz, final handianen aurretik. Eta, arraroa, ez real ez ikuste pentsatzen nuen, egongo zela partida guztietan blokeatuta, lehenengo partidan bakarrik egon da baneatuta, eta ez dute erabili. Baina bi talde zeukaten zalantza hori ez dakite baneatzen badugu, ez dute jolastuko, baina ez badugu baneatzen eta aprobetsatzen badugu beste bat baneatzeko, jolastuko dute agian ez den. Guzti dutenean mid-lanetako biek ez daukatela esperientzia askori suposatzen realekin. Ba, ondo iruditu zaie ez baneatzea, beste gauza batzuk baneatzeko bezala ez. Eta ez fit, bera. Bai, eta, bueno,
Bosegundu azteko partida, hemen goaz. Goga daukat ikusteko mapatxe radiozoa Orianarekin. Ze orain artea beti asesinoekin ikusi dugu, eta Bai. orain, Bueno, Orianak baitu como la self ulti eta gero flasheatu bestan algoan, eta baitu gauza polita baita, Baina ezin da konparatu ez Zez batekin, o Ari batekin, ikusiko dugu, jode, fedeatzaileak luzitu dira, danak Bai, bai. eskinakin. Ea partida honetan Aranak lortzen duen farmaen buruan egotea, itaderetatik, eta nik uste posible dela. Graves eta Ani baten aurka jutea Morgana eta Jinx batekin. Batez Jinx mina eukale egitean, ikusi ditu milak aldiz pentakiloiek egitean, beraz, jakinda bestek zak bat daukatela eta berdina saiatuko dela egiten, segurazki, leitea jutea, bueno, ez da pitxarra. Eta, bueno, betikoa, guardeatu, pixka kontrolatu ez dela inbaderik egon. Txapelketa osoan ez da ikusi inbade bat bera ere? Ez, lehengo partian saiatu dira, baina bildurtuta junda fede hartzailean taldea. Usteet, buelta berriz. Ez, pentatik batatu. Eta, bueno, ematen du hasiko dela fak berriro ere gorrian. Bai, Aldiz Rek'Sai hasiko dago apoan. ez dakit hori zer gaitik dan. Hori redean atea irten, zanet, hasita. Gero berehala redea, blua jutea, eta gero ja hortiken sekankea ure ez da hola seiatzen, eta hortik ja beste kampamento farmeatzea. Egia esan, reda azkarra egiten baduzu lehenagotik zeiten duzu. Jungleatu azkaz-azkarra egiten duzu redan bufoakin. Hori usteet lehen zala, ze oin apoakin adibidez, itezuna da, dokasun mina... Bai egia, eten dizuten... Eta gero, harri hauekin ez tegin da ditzen, Harri hauekin itezuna da, lau atakik behin, ez dune hau, bitxoa. Horren ez tegiz zen momentu baino merezidun redakin, zer ere ibiltzen ditzen redak, lehengo blue egiten, adibidez, jarri zutenan partxe ero hau, posgarren sizonekoa. Ui, Morgananku hori. Hasiera aldean Morgananku horiek arriskutsuak izaten dira, zer harrapatzen bat zaituzte bizierdia errezulaizke, hortan. Nik ikusitu Morganak lehenengo nivelan beti txarkoi hobetzen dute. Baina inbade posiblea badago, noski, ku hori. Bai. Bueno, momentuz linea guztiak lasai. Morgananku hori faiatu du. Eta, bueno, handiren eta Gravesen artean lortu dute Jinxi bizitza puzkaldera kentzea. Kontuz Josif, iaia harri horiek kakatu izaitu dute. Baina, bueno, gero pasibakin eta furia horrekin lurpean sartzenean
Regenea huitu danez. Bai. Jarraitu dezake. Baina nork lortzen duen lehen killa. Eta buf, Lejos, bai manik gabe. manai gabe. Fagek gankeatza zen torren, baina guarda topatu du, eta kendure bai. Eta ematen du, bertan itxo egingo dula, sartu da bai. Ba, flasharen gatik, aztatu da. Bai, horre, ez du behaza ainaskarreuki mapatxe rabiosok ez, prender hori jartzeko, ignit hori jartzeko eta... Eta farmaldetik oso berdintzu. Bai. Irutzen zai Lulu honek pixa sufrituko du Renektonen aurka. Baina, kontuz? Bai, kontuz, ganke hori flashak endu dio, baina Lulun eslobakin, ez da gimerezin flashatzen, ez du flashatu, hori bizofu. Apostu nahi, non gertatzean lehengo killa. Buf, nik esan nuke botean gertatuko da. Ez dizut esaten zealdeta, baina botean gertatu da. Ba, nik esan nuke, ze boten oin ezak doa, baina flasha dituzte, orduan, esan nuke midean. Ez da gizatik Pable Jusek mana guztia galdu duela galtzearen eta horrek arrisko eman dio. Baina, bueno, agian mapatxe rabiosilko da, ez dauka flash. Bai, eta Rek'Sai hor da zai. Bai. Eta hemen ateratzen da, Rek'Sai, lurrazpitik. Estuna, ultia erabili du zeak, Orianak, baina lehenengo azuk arrazoi, jaizentzat. Baina, arrazoi erdizka. Bai. Ai, ez dela ikusten barkatu, boteiari zakatzea aztu zait, oain da ikusten izate, barkatu nere faioa izan da. Liatu naiz leheno zeakin, etzela klientia gartzen da, oain bai. Bueno, errepikapena jarriko dizuet, nola izan den. Ez da osasko gertatu. Hemen ikusten den errepikapena, nola Rek'Sai sartu da, Orianak ultia bota du, baina ja berandu egizen, prenderra, eta azkenengo golpea, jaizena, eriotza jaizentzat. Ondo kalkulatu bat jaizek induna, ze prenderrakin bakarrik esan hiltzen, kontuatu azete, justo gehitu zaio eserrez. Eta azken atake basiko jarraitzeak. Kontuz hemen grabesekin, ze CZ dan ajantu. Hemen dato Rek'Sai berriz, baina oindik ez dauka flashik. Mapatxe rabiosok, aurkitu du Zakek Rek'Sai. Eta mitean jarraitzen du Rek'Sairek. Nahi, bakite zein dan arriskutsua fedeatzaileak taldetik batipat, eta zein ez dan kome. Bakite hori fedeatzen bada ultiak gehiago sartuko dugula. Baina, bueno, ala ere, ondo iten badu Morganak eta jarri eskutua zeari, Jinxei. Bai. Morganaren eskuduak babesten du Tiberzan estunatik? Bai, baita. Baita, bufa. Bai.
Oso azkar ibili bertzea, Bai, jartzeko eskutua. ja milisegundutako gauza, bai. Baina, bueno, esan, nahiz eta berandu jarri merezi du, ze, ani botatzen zaizunean ultiakin botako izu baita EQ eta W eta Bai. gutxienez, hori minori absorbetzeko edo. Eta, bueno, ikusten dugu, pixkanak ari da geratzen. Eta kontuz, Gankeo politia hor, bai? Eta, ondo flasheatuta hor. bai, Zaken partetik, zedearrek ze bertan zenta. bai. Eta zatera noan pixka Jinx ari dela atzera geratzen, farmean, 78 eta 56. Bai, betikoa ez, anik ematen izun beldur hori, ziren zu gorde, ala, atzea botatzea egite izun. Orduan. Ketxu bota zaio, Bai. zer hori, baina sartuta irten. Ze agresibo juntan, no? Bai, Paulejos. Paulejus. Ez teki merezi izan dion, Nere- Prender bat hola. Bai. Nix eta flasha galdu, oin dependentzia okazu zure junglerran aldekiko, ez? Etxen berdezu zure junglerran etortzea eta flash ez eukitze horriek, hortaz aprobetzatzen. Eta kontuz zagoian data, Bai, ez da egiteltzen dan, earekin zeu eskaz. Ez dago aguardik, eta horrek, zaski kila mango dira. atzetik sartzen nahi zaio, zak, Renekton ere zein da, ultia botata, Ba, Luluk ere ultia erabili du, eta ez. Luluk ez da flasha erabili. Ez, ultian erabiltzen nahiko izan zaio. Eta kontu Rek'Sai hemen azpidean, Bai, baina hanik ikusi du eta flasha hanik gaztatuta. Berri zaiatzen dira goian, baina ez du eakin konektau berez, orduan, ez da izan knock-up hori. Baina, bueno, idea hona esan ez toka mana askoik Luluk. eta hanik flashik gabe. Bintzat pixkat lasai egon ahal izango dira, ze ezin goduta egin flash gehitibers. Paulejuse flashatu indu, Rek'Sai ere bai, ez dakit merezi, ez dakit beharrezkoa zen hori, baina bueno. Paulejuse eukita horre mineiteko. Eta horri guztia permaestun hori Bai, Morgana eta Jinxen artean iten dutena. Eta bueno, dragoia bizik dago, eta oraindik ez dugu ikusi... eta Tibersa, eta ultiara erabili du zeak, ez? Bai, Ba, baina ez du kurik erabili edo ez dakit hor mina falta izan zaio. bai. Etorri da Rek'Sai. Ez da mogitu, berez, ez daki non dagoen, edo bai? Bai, mogitu inda. Eta jada diferentzia desente handia bi ADC-en artean, 116 Bai. Bueno, Jinx da late game total. Osea, Bai, late gamea heltzen zanean, eta orduan ez tezu, ez da farmeatu behar dana da hil, eta hil. Eta, bai, eta Jinxek flasha gaztatu du orantxe. Bai. Min handia, hor Paulejusena, guztia nola manamuneaia zerbait ematean.
TPA Lulun partetik. Berandutxo. Berandutxo, bai. Bueno, gutxia dago. Oi, ze gertu geratu den. Ez da hilko ez. Baina, lortu xamar. Lortu du Paule Jusek Bai, baina pasiba saltatuko jo. pasiba saltatzea. Eso zer bada, bere. Bai. Ez da, Dragon Pitean ala edo la sartuko Dragoia lapurtzea, horrengo aldien. Eta ematen du ketxupe posible dula, ez, topeko torrea hartzea zen nahi duen baina. Eta, Lulu eta Renektonen artean elkar... Renektonen beti dauka sartu eta irte egiteko. Oin ku politia jandu. Bai. Ja... Ultia gastatu, ea bai. Alde egiteko kapaz. Bai. Gogorra izan behar da estun gabe, estun autentikoi gabe, ez nokap, estun autentikoi gabe hola Lului gankeatzea, ze beti botako izu ultia eta jungo ala lasai, ez? Naiz eta Renekton egon, beti heltzen dana zak, lehenengo. Eta 16. minutua eta orain dit Dragoia inok ez du egin. Ez dut arriskatu nahi. Ez. Dragoirik. Edo agian Dragoirik gabeko jokoa izango da, zenet fokusingo dute bakarrik baroia, posible da. Bitu Rek'Saiek ondo ditun tunel horiek, bere oianean, zer. Ondo kolokota honetan. Handator, Dragoia ingurura. Karramarro egitea zuraski, ez gankeatzea. Pasat. Agian, beha bakarri dago, flasha. Renekton tepeakin heldu da. Eta oso ondo separatu du Zakek Rek'Sai. Eta, bueno, hemen txakatuko da. Bina, Ani ere hilein da. Bai, bueno. Ez tegin zaitik Renekton, goitik etortzean, ez tegin zaitik estan jarri ultian erdian. Zerrek, esan Anik akatu duna izan da Jinxen ultia, ez? Blokeatu daiteke. Bai. Baina... Ez dakit, itxutu inda kilaekin eta gertatzea holakoak. Eta kontuz pentaetil separatu da biltza. Bi alde bako txotik, Orianaren ulti hori. Bizitza utxia dago, flash hori. Eta Jinx pikutara. Vale, Lesu. Mapatxe rabiosok. Hile inda, baino hiltzen. Hiltzen, Eta asesinato irukoitza. Jasonen zat. Paule Jusentzat. Eta Dragoia indezakete orain. Ze junglerra ere bai eta bai. Hau txaziko ja Dragoia iten. Daute min ikorik. Eta gainera Graves ez dauka ultiri, baina ultia balukare manerik gabe da. Zaituko da ni zerbait egiten, baina bueno.
dut Ba, uste. Supporta ez da horla esmait baten aurka saltzeko. Bueno, ez dauka esmairik, bai, zeukan. Bale, lehenko dragoia pentatilentzat. Bai, 20. minutuan, iaia. Eta 4-5 irabazten pentatik. Eta ikusten dugu, Jace ari dela kill asko lortzen. Bai. Pablejus. Beraz, late horla gamean, zebazki, zaiatuko dira poke pixkatekin, ez? Jace blue eman, eta gozatu mina ertaz. Eta gero Jinxen kuakin. Kontuz Jinxekin. Bueno, egan egin du. Hoi da konboa. Eta... Bizio... Min pixkat lortzen duenako. Bai, eta gaina bizio garei gabea izan. Naiz eta bere kanpo orde aldean egon. Hone izan da gank hori. Nik ez nun esperoko, ez? Horrela batean... Zure hoian beretik beste supporta hiltzea. Jakin darrek, saik bat dokazula, lurpean sartuta dena ikusten dula, ez. Ea torreu botatze du kapaseian. Bai, dorrea bera. Eta ikusten dugu, lehengo, tier irugorrea boteta dula. Bai. Eta pintatileko hain torre batez. Ez. Eta ja urrean diferentzia 2000 orain momentuan da. Ja diferentzia hori desentekoa izaten ezten da. Bai. Eta beti zala zeitzen du diferentzia handitzen ADC-en artean farma aldetik bentsat. Bai, orain torre falta horiekin arrisku hartzen dute basean ez izkutatzen, ez? Gehiago ateratzen. Eta hori, arrisku horrekin gian beren diru tartea handia bain dezakete fedeatzaileek. Bai. Ena dutena da, ondo guardatu beraien oiana. Ez da torreik ez izan. Ze hortik bileko dira Bai. fedeatzaileak eta itxoin, farmeatu entzesena. Eta agian dragoi baten bila joaten behira fedeatzaileak teamfight bat sortu edo ondo posizionatuta. Bufa. Bai. Jaceren ulti hori Jinxena. Baina bluakin hemen dator beste bat. Ui. Nahi dute erdiko dorrea bota. Bai. Pentatilekoek. Ufa. Kura gaztatu ere izan du, nire ustez etzen beharrezkoa, hor? Ba espada Jaceek baloi botatzen behar dizu edo pelota edo kuakin. Bale, erdiko dorrea botata, pentatientzat bigarren dorrea. Topekoa ere botatu baitu. Rek'Sai. Eta orain ja farm eta torre horiekin pixkat tartea txikitzen duten eta zebazki urrengo dragoirako prest dauden.
Bueno, erratik beheko dorrea botatzea hemen da, bai, botako dute, Gravesek ezin du ezer egin. Eta dorretan 3-3 jarrikoia. Beraz, partida oso berdinduta, urretan berdinduta, dorretan berdinduta, dragoitan ez izan ezik. Eta kiletan ere berdinduta. Espero gendula bi talde eta hauetatik, ez? Bai. Buf. Haze konboa. Egin diotena hor Luluri. Etzekin berak, baina guar batekin. Horretik, bere noiana guardeatzen badute, eta guardeatzen aparte noski bere guardak garbitzea, federatzein guardak garbitzea errozten badute, ba olako katastrofea. Kontuz orain, Adibidez hori, ez? bai, Oin gertatzen dena. Ez daukate torrerik, beraz, guardik suportak arrisku hartu behar du hor guardeatzen. eta kontuz manpatxe rabezoa ratxan aida sartzen da. Eta, bueno, hemen da Jace, ultia, eta, ez? Azkenean ez du akatu Jacek, Ba ez, horiana. lotu dute Jace akatzea. Luluko hendik ultia dauka, beraz. Gian ultia badekarri bota behar lioke. Zoin, Bai. Renekton datorren ez. Eta Renektonek hartu du bat. Jinxi ez egiten, urrutitik aizaio zaki disparatzen. Iez egin beharko luke eta Rek'Saikin entretenitu daitezela. Bai, Eta bai, Rizerrek baduka ieziteko modurik Jinxek ez du bakarrik. ui, Bai, iei harrapatu. behirai da harrapatzen duen nonbaiten, baina ez, bazera itzuli da. Eta, bueno, orain kiletan aurretik jarri da federatzailea, 9-8. Urretan 1000 aurretik. Baina, bueno, oraindik ere, neko gutxi 1000 bakarrik gutxi da. Draia bizi dago. Eta Bale. Ez diote utzi estun erabiltzen. bai. Eta, puf, Zake oso ondo sartu da, baina Bai. beranduegi. Posizio txarra euki du. Kontuz mapatxekin, 8 eta 3 da jartzen. Bai. Oraindik ez du ikusi engageik bere ultiakin, orain arte izan da dana, berak bolita bota eta ultia egin. Baina hori, grabez gehiago urruidu da. Baina bizia zeukaten Bai. sortan, ez dakit zentikan jundan nahi urbil, eta gainera zegoen ez da Jinxia atakatzen, ez? Eta, bueno, ikusten dugu federatzailea ja dragoi inguruan da biztela. Bai. Nahiko dute beraintzat lehenengo dragoia izango dena egin. Lulu goia puxeatu du, eta orain itzuliko Renekton hor dator gora depuxeatzera. Eta karramarroa badukate. Eta badakite urbiltzen ari diena, Renektonek dagoen distantzia berako, ez dakit miden gadituko anta gero teleporte gaztuko edo. Ez, berta datorri. Bai, Ondo guardeatuta. Pentatilen partetik. ez da ateraitu Zak azkenean salto egitera.
Agian Pablo Jusen pokaekini. Bai, kasteatu ditzakete urrutitik. Bai, burua daukanez. Ondo jotzen baitu eta... Hila dago. Bai. Bai, eta orain jungo dira bestean bila. Horian aurreko ze. Kontuz grabesekin, ze fokus behain behar diote. Baina... Beste txartu edateako, ze. Baina, bueno, horian nahi gabe... Asko zeo beto. Ez daukate... Burst hori. Falta zaie, 8 eta lauzi joan da. Lapurtzea zaiatu datak saltoa eginez, baina ez. Zenbat aldiz ikusi du movimentu hori. Bai, baroian... Sartu baino sartzea. Baroian eta baroian. Esan mina eman berdu, ikustea tipo bat idean pasatzen eta nola ez mitatzen dizun. Bueno, egitan, samine bat barizu danak ez, bakarrikan tragoiak entzeako, baroiak entzak ja. Baina, gainean, airetik anitu, eta betaurreko batzuk jartzea airen daun bitartia, nola, esmaitak ematen, jo. Hau da, estiloak iritea. Ei. Eta kiston pikorega baitizkizu. Ba, bueno, biharren drabaia izan da pentati jentzat. Gainera, kill bat gehiago dodaz. Eta urretan, 500 urre gorago, beraz partida oso berdintzua. Baina, bueno, ikusten dugu diferentzia daula batipat ADC-tan. Grabesek orain ere... Ba, 50 krip gora dago. Ba, hori asko gustatzen zait. Pablo Jusik egiten duna supportai fokuseatzen. Ez dakiz figatu zain, baina beti jartzea... engage gogorra hor. Bai. Eta... Ez dakit merezion supportan gana juteak. Mendator Jinx. Bai. Ondo erten zaie, ani akatu dute. Jo, kiston lan indu hor Rek'Sai. Bai, Rek'Sai oso ondo egin du. Ani atzean separatutala atzea, eta bitartez zak akatu dute, kontuz. Lulurekin, baina bueno ez. Eta kontuz zoren, Jaceamenda, eta Renekton ere akatuta. Morganen lana. Ui, Zoni azari esker salbatu da mapatxe rabiosoa. Eta hau dorre hau izango da. Eta ez dakit urbiltzen merezion mapatxe rabiosei. Ale, bazerako bidai azkarra. Bai. Barekien, ez egit beretan berezi izaten duen. Baina, gustatzen zait Pablo Jusik egiten duna. Beti, ani etortzen da beti frontlanera. Botatzio lako bola airraldio bat, eta berriz bidaltzen dugu han atzera, ez? Bai, eta gainera izuarrik kentzen dio. Osea, ani horrek... Ez toka armadura hik. Ez... Da full utility. Nez eta horrek baiteatu duen Rek'Saik barruan sartzeko AD, supportan bila, merezi du, ze estun horrek gehiagik ematen die. Bai. Taldeai. Ba, 12 aurretik pentatil, urretan ere bai, 2300 gora. Eta, bueno, aurretik doaz, baina poliki doaz, bakite zehaidien jolasten, finalerako paseaidia jolasten, eta bakite errez, orain borroka baten errez galdu izaketela, daukaten abantaia beraz, kontu zibiliko dira. Bai, kontuan izan da, teamfightak berandu iritsi dela, ez? Oin ezin dira frogak egin, teamfighten frogak egin, edo zer, oin da teamfight batek bastea egite. Eko minutu erdira ja irten gabe uste zaitu. Orduan, ez da txantxa hori. Kontuztaken jauzia. Jaize den, haze brusta daukana jaizek. Azken kritik hori W-an
azken kritikoa. Eta kontuz hemen datorreta jeiz, abiadura mandio Luluk, Orianaren ultia, pixkat salbatzeko, Oriana kauta dago baita. bai, eta Zak ere bai zeuruenik, bai, Bai. Eta egit hor Zak zeratik sartu dan. bai, eta Ez dauka, hau, ez dauka armaduraik, Zakeko haindik, dana resistentzia magika eosi du. Eta, klaro, Fablejuz, kristona de burst egiten du. Eta Bai. Jinxek zesarik ez, kritoiekin. eta bueno, Beraz, bizitza asko ukiko ezu, baina... eta izango da, inibitzaia eta zeuruenik. Baroi aldera, Eta ez dakit gauzartuko diren... baroira, ba ala ematen du, intentzio horrekin doaz zela. Egia esan daukaten burstarekin, jeize daukan burstarekin azkar erori beharko luke, baroi horrek, aldiz federatzeik ez dauka intentziorik ez da etortzeko ere. Bai, baroien kontuak, hemen Jace eta Jinxekin bia dekarri kin bezala izea baroi egiten, beraz, berehala sortzen. Errezein da, erdiko inibitzaia botata, eta orain puxatu beharko luke topa edo mida, edo topa edo bota. Bai, edo Eta- amaitu teamfighters baten bila eta amaitu, berez. Baina gauzak poliki eta ondo egin ebeitu, pentatilek, bai, zuk esan esun bezala beste kale batera jun berko litzateke. Esan berko litzateke. Bai, ze badakite erdia bakarrik puxeatuko dela, eta federatzaetako norbaitek jun beharko duela hori depuxeatzera, eta bueno, dragoia ere egiten nahi dia, pentaeti, hirugarren dragoia izango da behaientzat, kontuz federatzaia sartzen nahi da albotik, Ez dakit Zakek berriz, ez dauka aukerarik. kontuz etorri da, bufa, naiz eta zoniaz bota duen Bai, Orianak, iruditzen zait gauza gutxi egin nahi izango da, zenatu ditu, bai? ondo zenatu ditu Zakek, baina gero bueltatu inda, bere... Eta, bueno, bere baloia lekuan usteko eta hemen izango da partida zeuruenik, ja sartzen ari dira. Ba ez, bea pusatu, ze miniona falta zaizki erdian, baina zeurindiz beheko inibitzaia ere lortuko dute, eta ja behi inibitzaiarekin gora jun beharko dute puxatzera, ja ze federatzaileentzat ja defendatzeko oso zaila egingo zaie. Renekton sartu da, Lulu oso ondo ihes egin du, bai, gealak gaztatu garan, eta kanpan dago. Zakek saltatu, baina ez du lortatu. Taldei gabe daude oin nik jarraitu ingo nieke, Bai, ze ikusten dut Morganago jantzegoela eta Jayce bazetik itzultzen, baina bueno, baina kontuan izan da zure pase apurtzen idala minion galdegatik, bai. buelta atzera. Ba, ez dute lortu beako inibitzaile botatzea, baina bueno, dorrean nahiko kastigatuta utzi dutela. Bai, Ez dute kastigatuta utzi. bat kendu dute, torre bat kendu. Bai, egia. Bigarren tierreko dorrea bota dute. Eta hemen federatzaileek txartu egin dutena da late gamera joan, edo gutxienez teamfightekin oso berandu hasi, zegoen ja Jinx horrekin eta Jayceekin. Jaceekin, posizionamentu oso ona edo oso egokia behar bere hien burstean ez jausteko, ez? Bai. Ze gainera dia bi txapeldun urrutitik min egiten duten asko. Jayceen. Orduan, Pelot. ikusi dugu horre dragoian, adibidez, mapatxerra behar zegoela danon erdian ematen zuen, ez? Baina Bai. benetan zegoen hurbil bakarrik eta kriston busta jandu. Posizionamentua da... Ultiak. Kotuz hemen, Bai. perfecto, combo, perfectua. Hemen gelitu da grabez pixkatatzean Jinxen ez du nagatik, baina politia benetan. Bai. Grabatzeko bezala. Grabatzen egia. Bai. Eta erori egin da, Josif, arazon bat izango zuen. Ba, pena izango litzateke orain momentuan. Bai, ez dut uste utziko dunik. Hola,
berriz etoliko zurazki. Ba ez, partida guztia ez, arazo tekniko bat izatea izango litzatekeela pena. Aber zeituan itzultzen den. Ez dakit beste kritiko batekin hor zak harrapatu dezaken. Izugarria da nola adekarria bera Jinx hori, Luluk nola tanke bihurtzen duen. Bai. Ba, Da, adekarri batetatik non 1008 gehien eginez. bai bizitza duenik. Bapatzean 2500 monstruo bat bihurtzen den, non piston mina egiten duen, ez? Eta gainera velocidadekin. Kutsa zaizun rango altutik hiltzea. Bai, nire ustez Luluren aukeraketan nahiko egokia izan da, taldeari oso mesede handia egiten ez zaio, bai zea horiekin, eskudakin, ultiakin, eta ero abiadura ekstra hori ematen dio batzuetan, eta oso ondo hori aidea egiten, Lulu. Ni asker nezait hain hona iruditu ze, esan Lulu ez da tanke bat, bai baduk aukera hori edozein pertsenai tanke bihurtzeko, baina ez badu lortzen ulti hori botatzea, batuz federatzaileek duten CC-akin, ba eske ez du esertako balio Lulu horrek. Eta bueno, erdiko inhibitzailea atera zaie federatzaileei. Pentsatzet orain, bai, zaila egongo direra, defentsiboki jolastuko dute pentatilekoek, ez, eta batipat Josif falta dela partidan. Oendik ez da itzuli, basean dagoela ikusten dugu. Beraz orain objektiboak itea edo... Bai, pixkat farmeatu eta aguantatu. Minutu baten dator. Zak urbiltzen ari da, zuak estil hori ikusten egun. Baina igual, hagen merezi die dragoia guztea bere jai, eta ez arriskatzea. Bai, ez arriskatzea. Ze bestela galtzen badute teamfighta orduan, bai. Inhibitza... Behaien tanke bakarra. Bai, eta inhibitzaile bat galdutuko luke bete seguruenik. Beraz ondo, dragoia guardatzen eta hori dana. Ez dakit ba hor geratzeneko ideia hona da. Ez gehien bat, itxoitea hiliena da supporta ez? Ea etortzen den baroia txartzea. Bueno. Honek ez duke, dragoiak ez duke asko grabez horrekin. Lehenengo dragoia federatzaileen zat. Eta, Ez du asko importa, eta hemen... bai arriskutsua, Adekarri bikoitzak egin. Bai, laurekin baroi egin dute. Hauneko ideia hona da, ideia hona komilen artean, ze lortzen duzu aurkariak ez egitea baroia? Bai. Eta aldi berean zuke ukitzea, ez? Bai, batipat denbora irabaztea. Ze, momentu honetan lau izan da, eta bestek baroia izan ezkio, puseatzen askoz zea gehiago izango lukete. Izan da Renekton bat bidali dezakezula topea, ez? Bai. Topeo botera, eta itxoin, teamfight aldu arte, eta eroia teleport batekin bost launen aurka jolasteko aukera eukitzea. Ba, beno, Josif tardatzen ari da, ez dakit arazoren bat akaso ari da izaten. Bale, itzuli da. Gaitu horretek txatetik pausea egin dezaketen. Ez. Hemen ez dago LCS-a bezala. YouTubeko txata martxan dago? YouTubeko txata ez desaktibatu dago, denak hashtag egin. Bale. Ena ez harrik ikusten. Egia ahaztutan aukan. Bai, denak Twitterren... Ez nahi barkatuko jazue beti ote nahi zai jendeak idazteko, eta behin idatziko ez dute, eta bertan ahaztu zait irakurtzea.
nik zoritxarrez gaur justo pantalla bakarra daukat. Eta Twitterren adibidez. Fallo. Bueno, hain rekseekin. Bai, pentsatzet, lasaitasunea hartuko zutela, beraiek, bueltatu nean, ze, eta bueno, haidea pixkat goiti puxatzen, dorre hau botako dute, super minionak. Baroian bufoa duen minionakin. Bai, hemen doa dorrea, beste dorre bat pentati jentzat. Eta orain rotatuko dute behaldera. Ez dakit ondo zatitu duten taldea. Dode bi AD horiek, baina bueno, ja, danak batea jarri dira, Lulu izan zik, etxe dana. Ba, Luluk egia esan bakarri hon daiteke, ze ies eiteko erreztasuna dituta. Tresna asko ditu, ez diteko. Ez horri ikusten dugu. Aibiez hori ez. Eduk abia da. Ba, baroia un bufoa bukatu zaie. Baina, bueno, baroi hori gehiago izan da bestek ezartzeko, beraiek aprotxatzeko baino. Jeiz urrututik pokeatzen. Baina, bluri da gabe dago, gero emailu estiloa bueltatzen danean, maneik ez dukiko. Aibiez hori ikusi gu lengo komoan iguala, sartua zak, baina bolatxoakin ez, hori anan bolatxoakin eta duen. Zelen harrapatu ditu bete-betean. Eta zak eak daukan rangoakin egiten. Bitu non da hon eta heldu ingo da. Bai. Ez du jauzi egingo. Ez da, itxoiten nahi da, adekarriek pauso bat aurre egiten dunean. Orduan saltzeko, prestatzen ari da zauz. Hori da. Baina ez, orain ere ez, atzera itzuli data. Baina nik uste dute, pentatilek zerbait somatzen dula, ze fedatzaileek ez dire bere basetik egirtetzen. Bai. Eta bakite orain bai. Flashakin saltatute, Lulu pikutara. Lurrera, eta oin, ea posible duten Rek'Sai akatzea Renekton baino. Renekton baino eskarrago, ez? Eta bueno, gutxenez ies eitea lortuko dute. Lulu hilda, baina... Baina, bueno. Eta 2 minutu baroi ateratzeko, 43 segundu dragoi ateratzeko. Baiteo Bufa. Renektonekin da. Bai? Ui, zak gutxira geha da. Gutxia daude, ni... Buelta basea jomo dizalege. Ui. Eta mendator Rek'Sai bitartez erdi aldetik puxeatzen. Baina ondo ditute. Naiz eta dirurik, diru asko ez atea, teamfight hortatik, gehiago indute, indar psikologiko hori, ez? Defenditu alizatea. Bai. Beste taldean aurka. Eta laugarren dragoia izango da pentatilentzat, eta behiratu, 100 minion aurretik adek karria, Graves, Jinxekin konparatuta. Hori bai, kiletan haze diferentzia, Etzan lehiten momentu bat non Jinxek ez duen behar ez farmeik, dana da akatu eta aurrera. Eta bueno, 40 segundu baroian zat. Pentsatzet orain bai jungo dela borrokatzera fedeatzaileak baroia, ez dute hain errez utziko, ze bakite ja baroi honekin zaila izango luketela defenditzea. Eta bueno, nire ustez zaken jauzion baten eta ultion baten depende dao,
Guztia, zakek ondo egiten badu saltzea, Bai, lortu beharko lukete, bestela talde bezala, borroka bezala gehiago ikusten detzea. azkenan hani ez da izango engage iten duna, ez? Zaken gehiago baroia irten da, Bai. Baina, bi taldeak hortxe da bizte. bai. Oso garbitu nahian. Guardoiek. Karramarroa pentatila dauka, Bai. beraz. Badaukate horren bizioa. Minutu batzuk dago. Jei zegoen pixka separatuta. Bueno. Eta bueno, Jaceek egin beharko luke urdina. Bai, Ze urdina hortxe dago, talde urdinan. Bai, ego pentatilen urdina atera. agian beldur da, Bai, separatuta besteak orduntxea atakatzeko. nahiz eta federatzaileak oso atzera joan dian, Bai, oantxe junga. oantxe jonga, bai. Baina, baroira dejoaz, Bai. eta kontuz, Eta kontuz federatzaileak agertzen nahi dira, Morgan horrekin bai, Morganak zoneatzea pixkat, zakek saltatu gogu, eta harrapatu dute baroia, Aniakatu dute, grabez urbilegi dago hor. eta, bueno, ematen duen espentatik hemen dago, hirukoitza Jacerentzat, Bai, Mapache Rabioso agian atzedi gelditu da, ez? Azkenean sartu da, desesperau, flashak intana, bari bere lan egitea, ez? Min pixkatita eta bi Bai. eman ditu horretik, agian horregatik ezingo dute. ezin dute amaitu. Ez? Baina hori, hor falta izan zaie, Morganak adibidez jua eman balio zakei, han izlitzateke hain azkar hilko. Ze, grabez, junda hanin gana, sartu dizkio bi kritiko eta lurrean utzi du. Baina gero bera bai, aurreri sartu da. Eta, klaro, kontuan izan da Jinxen, talde osoan aurka egon da, ez? Baina Jinx tanke bat daukatela, Lulun partetik, Lului esker, ezin dezu zer egin. Bai. Olako Jinx baten aurka. Eta, bueno, erdiko inibitzaia faltata, hain bai, B-a puxatu beharko luketela, Edo topa pixkat puxatuago dagoela. baita bietago bat. Baina, bueno, itzela izan da Zakain baroi lapurketa. Ematezun ja baroia eginda zegoela, ze kristona de pila daukate. Bai. Baina justo azkenen momentuan sartu inda, eta ez dakit zer gertatu zen Rexeri. Lentxoi bota dula edo. Eta Zakek lapurtu inda. Beraz, orain late gamean gauza garrantzitsuen teiko bat izan batera egonez. Bufa! Adibidez, ez dut nahi nintzena, adibidez, Mapache Rabioso. Bai, hor bakarrik ezintzea ebili. Eta desagertu inda. Bai. Momentu honetan, ja, ezintzea bakarrik ibili. Zemo. Ezin ez un minutu oso bat eman zuen taldei sufritzen lau posten aurka. Bai. Zeon bakizu behetik puxatuko dutela, erdi automatikoki Noski. puxatuko da, eta posible dela bigarren inibitzaia lortzea. Gainera gonda bertan guardiatzeko ez dauka guard bakarra dauka, ez da jun guardiatzera, edo jun da guard bakarra jartzea, ez dizu ezi. Kriston arriskoa dauka horrek. Bai. Itu ze eskutu pila ditu daukan Jace horrek. Bai.
Oinor Otibersa Luluri, baina bueno, ultiarekin salbatuko da. grabez, berrize bai, eakin barrura egiten. Eta Dragoia azkenengo aitera du, azkenengo bosgarren aitera du juste. Rek'Saitek bakarrik egin dezake. Bai, baina bueno, launtzera jungo dira. Bai, lehenago egiteko. Zigaina bosgarrena bufua ematen du dorreak eta botatzeko erraztasuna. Eta puxatzeko bakite hau oso ondo etorriko zaiela. Zakek bi aldiz pentsatu sartu aurretik. Bai. Ja. Federatzaile konbak egiteko ez dakit posible duten tierbiko torre danak Bai, falta zaizkie. bai. Beraz, orain danak irabazita, hala ere ezingo lukete irabazi. Baina, bueno. Bueno, ikusten dugu Lulu depuxatzen pixkat goia. Beste. Beste kombo, lehen ikusi dugun kombo berdinea egitea. Eta ber horrek partidei buelta ematea lortzen duen. Behintzat oso luzera irigia jotzen, ja 55. minutura. Biek esan dugun bezala, bakite zer daun jolasean, finaleako pasea. Eta ez duten nahi arriskurik hartu, bakite pentatiek baki partida bere alde duela, baina baki baita ere momentu aldi berean, Lehen ikutzi deten bezala arrisku hori dago. bai, momentu honetan akatz batekin partida erraz joan daitekela. Kontuztak albotik sartu data, Morgana akatu da, eta Bai. Horre front lanea junda pikuta guztiz. Bai. Jaceek atzera indu gehiagi eta gero adekarriak ebai denbora gehiagi gastatu bueltak ematen, hasi berrean atakatzen, naiz eta hori, agian inorrezil. Eta ero baina baita zak ere salto indiete behaien pixkat atze aldera. Eta hor harrapatu dituzte bokaio moduan, eta bueno. Eta gero, bidea defendatzeko. Ui. Baina, komo honen aurka. Eta bueno, 25 segundutan ateratzen da baroia. Bai. Aukera daukate baroia hartzeko. Edo, bueno. Beste, junglerra. Pentati ateratzen da oraintxe, talde guztia, beraz. Agian, barroia utzingo diete, ez dakite rekal egitea merezi duen. Zagian berandu iriztezea, ez? Bai. Ade bikoiztun talde honen aurka barroia lapurtzeko. Guardeo dauka federatzaileak baita, Beraztan ikusten dute. Kontuz, zak sartu da. Lulu gaigan egin du. Eta bueno. Hau baroia izango da federatzailentzat. Eta agen inhibitzaile bat baita, Zebitu hori ze azkar jostan. Bai. Ez dakit, Jace eta Morgana oso urruti zauden besteak, hirurak. Gertatu dena da, Jinx junda lehenengo ez dakit ego altu egi daukar momentu enten, baina junda lehenengo eta claro, jandu dan. Bai. Bat eskezezea dana bera egin diote, bere gorputza bakarrik ukita, beste danean erdian fokusa ezin da saiaztu fokus hori.
inhibitzailea seguru izango dela, partida saiatu daitezke partida amaitzen, eta hortana, saiatuko ia, gaina barabian bufakin, Bai, Morganaren hori bat izan da denbora galdu arazteko, baina denbora irabazteko, baina beranduegi partida hau federatzaileentzat izango da. Eta federatzaileak finalera ez zuen ematen, nik pentatil esango nuen jungo zala finalera, baina akaso gehiagiz luzatu dute partida. eta azken akatzu... Bai, azken akatzo du da. Bai, eta hor junda partida pikutara. Eta, bueno, amendik zorionak bai federatzaileei eta baita ere pentatilei, biek oso partida onak jolastu dituzte. Eta, beno, pentatil 3. postuan amaituko du. Federatzaileak jokatuko dute finala Eusko Udari Santarraken aurka. Eta... bueno, ez dakit, ze komentatu? Nik esango nuke, ez dutela galdu Rek'Sai afeka jundalako. Hori esan gara dago, esan dut. Ondoen indute, adibidez, ondoen indute partidan, justo Rek'Sai afeka jundalean, ez baloia ez diete utzi, eta hartu dute bereiek, eta orduan, ez dago errurik, ez? Ez. Partida oso lehiatua izan da, eta montaten pentatik ez zaukan partidua, ia partidua irabaztean guztia bere alde, baina bueno, azkenen izan dituen errore pare batek kondenatu ditu, eta federatzaileek irabazi dute. Bai, eta federatzaileek jakin dute, akatsoiek ondo erabiltzen. Bai. Bueno, finala urrongo larun batean ea posible den eitea, bi taldeekin hitz egingo dut. Bestela, Gamerauntzako txapelketako horrian azaldu edo anuntziatuko dut partidan eguna, zuela zai, ikusleak. Eta, bueno, besterik gabe hau izan da guztia, eskerrik asko gurekin izateatik, Euskal Gaming Zurire eskerrik asko komentatzeatik. Hore bat. Eta, bueno, finalean komentatzea nahi badezu, hemendik gonbidapena bialtzen dizut. Vale. Jende pilat izango gehala ustez, baina, bueno, OBS, jende pilatekin. Bai. Eta, bueno, Pasai guzteko beto. bai. Eta, bueno, playoffan kanporaketan nahiko polita izan da, lehenengo partida pena ezin izan genuela jolastu, baina, bueno, egia da txapelketa oso berandu izan diela playoffak. Urrengorako ikisi dugu, eta urrengoan badakigu oporreak aurretik amaitu behar dutela, eta baita ere azterketak aurretik amaitu behar dutela. Eta bueno, hori. Hau izan da guztia, eskerrik asko teati berriz ere, eta ale, urren arte, aio.